Informazioaren aria berezia, korrikaren amaiera zuzenean entzun eta ikusi ahal izateko. Naiz eta naiz irratia, hitzekin. Zuekin batera. Hitzekin. Goizeko 10 puntu-puntuan egun on daizuela guztioi. Ezin dugu deskribatu momentu honetan sentitzen dugun emozio dantza. Donostian gaude, igande honetan euskararen epizentro bihurtuko den hirian. 11 egun, 264 ordu, euri, haize, lur, eguzki denetarik izan dituen 22. korrikak. Gaur izango du bere amaiera Donostiako bulebarrean. Eguerdiko 12:30 helduko da korrika bertara, AEKako ordezkarien eta aurtengo mezua irakorriko duen lagunaren eskuetan. Goizeko 10 ditugun honetan, esan dezakeguna ordea da, korrika dagoeneko badela Donostiako kaletan barrena. Jon Telleria, egun on daizula. Egun on daizula Inara, egun on daizula guztioi, bai une honetan, Anoetako estadio paretik igarotzen ari da, 2551 kilometro eginda honezkero, eta berehala oraintxe, lehen lekuko aldaketa hori Anoeta parean egingo dutena, Gipuzkoako Futbol Federazioak darama lekukoa ordu honetan, eta ikasbide kultur elkarteari pasako dio, goizean goizetik esango dugu hori gara pare horretatik sartu dela, eta hor bai, Joar Ainara, lehen lekukoaren lehen puntuko lekuko izan garela, naiz irratiak berak eskutik hartuta sartu delako lekukoa Donostiako hirigune horretan, eta bertatik Donostia guztian ibilbide egiten ari da goizean goizetik, eta esaten da gaurkoa bezalako egunak direla egun handiak, herriak bere oparotasun guztian bere aurpegia erakusten duena, eta hori bere izaten ari da, eguraldia ere lagun, giro epela, eguzkia goizean goizetik, eta jendetza igaran bertan ikusi dugu, Hernanitiz etorren korrika horrek dagoeneko jendetza zeramala berarekin, Antiguon ikusgarrie izan da, ze jende piloa batu den korrikara, eta Antiguotik ondoren Kontxako pasabide horretatik irudi ikusgarriak ikusi ditugu, egun sentiarekin batera, Aldezarrean lehen joan etorri egin du, baita hemen ere, gu kursalpareko naiz gunetik ari gara zuzeneko emankizu hau eskaintzen, eta bertatik ere pare bat aldiz ikusi dugu dagoeneko korrika igarotzen, izugarrizko festa izaten ari da, egunik handienetarako prestatu da gaur Gipuzkoako hiriburua, korrikaren 22. edizio amaiera honi ongi etorri bero hori emateko, eta inoiz utxe egiten ez duenak, herriak alegia gaur ere, korrikaren amaierak merezi duen neurrian erantzuten ari dela ikusten ari gara ordu honetan, eta une honetan, esan da bezala, ikasbide kultur elkartearen eskutik korrikaren 22. edizio honetako lekukoa, 2552 kilometro dagoeneko eginda Euskal Herriaren luze zabalean, eta orain bai, azken txampan sartuta, azken kilometroak ditu korrikaren 22. edizio honek. Azken kilometroak, eta hemen izango gara, arratsaldeko ordu batak arte, naiz irratiaren sintonian korrikaren azken kilometroiei jarraipen egin, eta aurtengo korrikak eman duen guztia zuei kontatzeko asmoz. Esan dugu nontxe doan oraintxe bertan korrika, baina esango duguna da korrikan bertan, lasterketan bertan, barruan dena, Jon Garate lankidea dugula. Jon, egunon, ze giro dago hor barruan? Aupa Inara, aupa Jon, eta aupa entzuleok hemen txegoaz, Aldezarra zeharkatu berri dugu, eta bagoaz, sekulako giroa dago, jende piloa batu da, eta hemen txegoaz, goizoizean giro fresko izan dugu, baina epeltzen hasia da, eta jende guztionen tartean ez da gotik. Eta gutxiago euskararen alde, beraz hemen txegoaz, badakizue, goizean zehar izango garela, lasterketan barrutik sartuta, beraz, zein nahi duzuenean, saiatuko gara adierazpenak erabiltzen,
eta hementxe jarretuko dugu. Aupa korrika! Eskerrik asko, Jon, hortxe joango zaigu, korrikan. Bera ere, korrika, kontatzeko korrikaren barrutik, zer giro duten bertan, talde zabala arituko gara gaur kontatzen zuei guztioi zer ari den gertatzen une oro. Donostiako kaletan esaterako, amaiera ekitaldia izango den puntu horretan da, Pelli leku ona lankidea baitere, egunon, Pelli? 7.000-tik gora hizkuntza badaudela munduan, eta gehienak ez dutela batua. Eta gu bezalako herri txiki bat, eta hizkuntza txiki bat, eta minorizatua montan, iritsi izana batua izatea, bueno, hori batzuen erronka izan zen eta lortu indegu. Eta gainea gauza bat esan nahi dute, Baionako talde hartan bat zeuden, bai PNV-koak, okotz, oso ondo oroitzen naiz, eta bai abertzale indar guztiak. Pentsasazu garai hartan, ze nolako aseon politika, eta alere, Jose Luise lortuzun danak biltzea behin eta berriz, bultzada emateko hizkuntzari. Eta hori niri iruditzen zait izugarrizko merezimendua. Hori da. Eta gero, bukatzeko, behin eta berriz, kultura, politikan pean dagola. Eta hori ez da posible. Hori herri batek ez du hori soportatzen, besterik ez. Gaurkoa, hemen ikusten zaitugu, zure senidekin zaudela, semeekin. Nola bizi duzu korrika? Baldiko lanuna. Zuretza zer da korrika, Jone? Oi, ama, pues, mira, gauza asko da korrika. Herria bizirik ikustea berriz euskararen inguruan, eta batez ere gazteri hori ikusten dana, hori, horreko unkitzen hau. Osea, nik korrika zuen zean ikusten dut, eta behin eta berriz izan, mirari bat. Mirari bat, berpiztu iten hau eta unkitu guztiz gainea. Eta gaurkoan ere, korrika bai, baina aldarri bat ere bai. Hemen Donostiko liburutegi nagusiari Jose Luisen izena jartzea, ezta? Bai, horregatik esan dut, Bai, egin diran alegin guztiak alperrikakoak izan dira eta horrela ez goaz, ondo nire ustez. Eskerrik asko, Pelli, ez dugu esan, kontatuko zineten noski, baina Jone forkada izan du alboan, Txillardegiren alarguna, joango gara aldian, Pelli leku onarekin eta Jon Garate lankidearekin konexio horiek egiten, hori baina lehen ordea emango diogu biztadizo bat, egunak ekarriko duenari. Bueno, egune ekartzen ari dena, zuzenean korrika esango dizugu entzule eta ikusle guztiei, izan ere naiz.eusen zuzenean ere ikusi alduzue, egiten ari garen emankizune berezia, une honetan zuzeneko irudiak jasotzen ari garenak, Donostian barrena egiten ari den ibilbide hori korrika, bide luzea du, ordu honetan Amara berritik Loiolako herriberetara bidean dagoela, eta gogoratu naiz.eusen zuzenean ikusi alduzuela korrikaren amaierako emankizun hori, gu kursalpareko naizunetik ari gara, bulebarretik ere zuzenean arituko gara noski, amaier hori emateko, eta naizen ere ikusi alko duzuena une honetan, kursal inguruak itxura lasaia dagoela dirudi, orain dela 2 minutu besterik ez, izugarrizko, giroa zegoen lekua korrika igaro denean, orain atxeden tartetxo bat, eta gero berriro korrikarekin batera iritsiko dena, eta ikusten ari zaretena ere une honetan, ikusten ari zaretenak behintzat, bulebar parean, korrikaren amaiera izango den eskenatoki horretan, eta gaurko sekretu handia argitzea espero duguna, mezu hori, zer dion mezuak, noski, nork idatzi duen mezu hori, eta hortxe udaletxearen albo batean, bulebarrean bertan, dena prest, korrikaren amaiera hori, lekuko hori, Euskal Herria luze zabalean igaro ostean, bertan amaituko baita, 22. edizio hori. Une honetan korrika, esan da bezala, Amara ingurutik, Loiolako herriberetara bidean abiatuta dagoeneko, horren jarraipena ere kontatuko dizuegu, lehen konexioa hasi dugunean ikasbide kultura elkartekoak ziren, Amara Berri auzo elkarteak ere hartu du, Pausokak ere bai, Herri Bertso Kultura elkarteak, ikasbideko guraso elkarteak, eta Loiolako kilometroetara laister iritsiko dira, orain 2553. Kilometroan dagoelako korrika, Loiolan, Loiolako Ontza Kultura elkarteak, Euskal Gorrak, Lab Donostiak, Kutxa Fundazioak, Transfusio eta Gizaunen Euskal Zentroak, anistasuna, lekuko eramaile hoien baitan ibilbide, luzea duelako gaur, Donostian bertan kontatu dizuegu lehen ordu horretan, lehen
bizi Errekalde, Ainorga ingurutik sartu da korrika Donostiara, igara parte horretan antiguan izan da, eta bertatik lehen sartu irtena erdialdetik, Gros eta Aldezarretik igaro ostean, Amara parean doa orain, Loiolako herriberetara begira, eta Donostian ibilbide luzea du oraindik egiteko amaierara bitartean, Martutenera joatekoak direlako, Egiara ere bai, eta Egiatik aurrera, esan genezake, hor bai azken txanpa hasiko dela, Intxaurrondotik, Herrera, Altza, Bidebieta, eta hortik bera dagoeneko, eguardi aldean espero dugula korrika, hemen gu gauden gune honen paretik pasatzea, kursal pare honetatik, bulebarreko Zumardi horretan, 22. edizioni amaiera emateko, eta amaierak korrika honek izan duen izugarrizko arrakasta horren neurriko ere izan behar da, eta Donostia jai erraldoi bat bihurtuko da, amaieratik aurrera ez, goizetik ere dagoeneko hainbat gunetan antolatu direlako hainbat ekimen, 8 gune nagusi antolatu dituzte kasu honetan, korrikaren bukaera jai hori ospatzeko, 22. edizionen amaiera hori behar bezala ospatzeko, Etxepare gunea deitu dutena bulebarrean, eta bertan, besteak beste, ekitaldia amaituta gutxira, alegia korrika amaituta gutxira, egunean beinen partida izango da. Oraindik ere demarako hoz bazaudete, hortxe behintzate aukera dotorea, zutik elektrotxaranga, alarma morea eta kilimak eta alden eskutik gero girotzea bertan, alderdi ederren, ziur aski guraso eta aur planerako bidea edo, Perretx Porrotx eta Marimototx izango dielako arratsaleko 5etan, jateko ari dagokionez ere hainbat gune, Eusko Labele gunean adibidez, baita Gipuzkoa plazan, Sarrigi plazan da Trinitate plazan ere, bertan Trinitate plaza honetan izango da Bazkari nagusia edo, bitxandatan antolatu dutena, plaza berria, Konstituzio plaza edo deritzona ere, Erromeria gune izango da arratsaleko 5etan, eta noski aipatu gabe ezin utzi, Zuloaga plazan izango den naiz gunea, bertan eguarditik elektrotxaranga pirate izango da, auzoko egitasmoen emanaldia, Gipuzkoako gazte sortzaien sarearen aurkezpen emanaldia, eta arratsalderako kontzertu nagusiak, Lamiak, Mugan eta ETS-erekin, eta aurreratuko dizuegu ere, gaur naiz irratia, dena emanda datorrela korrikaren amaiera honetara, eta orain korrikaren amaiera kontatzen ari bagara, 3etatik aurrera musikaria berezia eskainiko dizuegula, naiz gune horretatik bertatik, Iker Gurrutxagak zuzendutako saioa, 3etatik 7 bitarte, musika izango da noski protagonista, kontzertu horietako giroa ere jaso nahi dugu, zuzenan jarraitu halko duzu FMS eta internetez musikaria emisio berezi hori, eta han bertan ere bai izan ere, set berezi bat antolatu dugu, esan behar nuen antolatzen ari gara, esango dugu oraindik ere Iker ziur aski prestaketa lan horietan ari delako, baina esan dago, 3etatik 7 bigarren kolpe hori, dagoeneko festa giro erabatekoan sartuta, Zuloaga plazan, Donostiako Zuloaga plazan eraiki dugun naiz gune laranja horretan. Egingo dugu konexioa berarekin Ikerrekin bai jakiteko zer moduz doazen. Ia osatu duen. Hori da, eta zer moduz doazen Zuloagako prestaketa guztia. Grazia egin dion esan duzunean dena emanda gatoz, eta hala da goizetik, ez da, egokitu zaigulako korri egitea. Batzuk gehiago bestatzu gutxiago. Esan behar nuen. Taldea galtzen joan naiz, Erritmo bizi-bizian ez detorren, eta guk zertxo bait moteldu nahi genuen, baina ez berri ere hartu du erritmoa eta aurrera joan da. Antigoko tunelera iritsi naiz, han lantalde guztia galduta egia esan, gero ikusi dut ordea, garatea ez da noiztik ari den korrika, goizeko 7:00 handik hasi, eta orain entzun dugu moduan, oraindik ere korrika ari da, beraz, etenik gabe ari da. Kirolaria da, eta bakizu, kirola albistak ekartzen dizkigu, eta erakutsi beharko du, ez da badela bentsate kirolaria. Praktikatzen duela, kontatzen duena, egunero ordu bietan. Hori da. Esan bezala, Korsaleko estudiotatik ari gara oraintxe bertan zuzenean, baina egunean zehar joango gara, eta entzun duzuen bezala, Jon Tellerak aipatu digunez, gustu guztietarako egitaragoa izango dugu gaurko egunean zehar, beraz, gerturatu zaitezte Donostiara. Aipatu dugu Pelli leku ona gure lankidea Donostiko kaletan dela, oraintxe bertan paso eskatzen ari zaigu. Beno, Jon Insausti, Donostiko zinegotzia, zer moduz junda korrika eta zer eta lekuko hartuta dauzi, ez da? Ondo junda eta gainera poztekoa izan da, ze berriz ere, eta zorionez berreskuratu ditugu ariketa kolektibo hauek, ez da, hasi ginen ginauteriekin edo horrelako festekin, baina korrika ere bada horrelako ariketa kolektiboa, Euskara oinarri duen ariketa kolektiboa, eta uste dut alderdi horretatik behintzat, esparru horretatik behintzat, pozgarria dela berriz ere jendea batuta ikustea, eta Euskararen alde baldin bada, asko zobe.
Donostiak jasotzen du korrikaren bukaera, prestakuntza lanak egongo ziren, imaginatzen dut, baina hala ere pozikan, hiriak jasotzen dulako korrikaren amaier, ezta? Bai, guk askotan Donostiako udaleko euskara zerbitzutik lan egiten dugu Donostia euskararen hiria lelo horrekin, eta hori mantentzen saiatzen gara urte guztian zehar. Horretarako egia da baliabideak jarri behar ditugula, ekimenak behar ditugula, egunerokoa landu, korrika garrantzitsua da, baina ez dezagun ahaztu urteak egun gehiago dauzkagula, eta uste dut Donostiak daukan edo indartu nahi dugun izaera horretan, korrika badela balio gehigarri bat. Aurtengoan, eneko goia ez dugu ikusi, baina aste honetan sare sozialetan jende asko pixkat oroitu du azken korrikan gertaturikoa. Hor, zuek imaginatzen duzuen udal talde barnean, hori humorez oroituko zutela, ez da uste? Humorez oroitzen dugu, baina ez zan azkena horregoa izan zen, beraz, ondo gogoratzen dugu. Deskuidoa izan zen, hemen zeon bere seme-alabekin, baina lortu genuen 2019ko atxukunitea, eta aurtengoa berak ez du aukerarik izan gaur hemen gurekin egoteko, baina gaurkoa politia izan da. Txukun atera da, egunak gaina laguntzen du, eta jai giroa eta ospatzeko giroa bintzat badaukagu kalean. Ondo, mila esker Jan. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Peli, esan bezala, goizeko 10 eta 4 Donostian gaude Kursaleko estudietatik zuzenean korrikaren 22. edizioaren azken festan. Egun on izela guztioi. Naiz irratia. Egurra beti moduan, orain ere ekarri dutena, naiz eta, berezitasunak dituen lanarekin aurkeztu duten oraingoa Niña Koyote eta Chico Tornadok, versus bat egin dute, Don Kondor eta Ñora Lakranekin. Euskera ditxoiten, letrean inguruan metafora bat dela, nabaria dela edo hori pentsatu dugu, eta zeini ari zaiete ditxoiten. Ez dakit, eske, bai nahiko literala ere bada, hori ze, justo ez udara hontan idatzi zuen Koldor letra hori. Kristo notza pasa, egia esan, udara hontan Euskal Herrian. Ju nahi genuen, baina nola grabatzen nahi ginen, ezin genuen ninoa joan. Hemen egon gara guztia ditxoiten. Bai. Baina, guztia izan daiteke inbeste gauz. Izan daiteke independentzia alde hortatik dijoa, ez? Baita ere bigarren estrofan esaten du, ez? Gure sustraiak negarrez, ez? Ezagit, hortikan dijoa hildoa ere, ez? Orain pixkat, mingotxe izango da urrengo kantuaren aurkezpena, baina egin beharra dago, sekurokrazia kantua. Letrak gainera zentzua hartzen du, oraintxe bertan are gehiagoa kaso, bizugun gara guztia kontuta hartuta, baina aipatu beharko dugu, Ioritza Paulazak egindako letra dela, hori galera handia, zuentzat ez bairi gabe, eta bai kulturako beste hainbat artistarentzat ere. Guretzat da izan da bandaren parte bat galtzea, egia esan momentu enten, oso gogorra. Oso lagun mina zen, beti izango da. Hori da. Eta beti hasieratik lehenengo diskatik berak hitzak egin dizigu, disko guztitan. Nik uste diska hau dela fidelena, zuzenean egiten dugun, nahi esan ez dago gitarra estrarik, iaia baten bat dago hortikan diskoan zehar, eta efektuak baita ere zuzenean horrela ibiltzen ditugu. Galdua zara soilik. Ez dakit orain Don Kondor eta Ñora Lakran agurtu behar ditugun. Egia esan sortu zen, 2016an, Guadalajaran jo genuen festival batean, Mexikon. Mexikotik egin genuen bira hortan, kumbia leku guztitan topatzen genuen, hasi ginen tontakeriakin. Noiz baita eta kumbia talde bat ingo dugu, eta ez dakit zer, baina broketan, Iroia Lantzen kantua utzi dut, propio, klasiko honen bertsio hau. Maketa erakutsi genion, eta flipatu egin zuen. Bere erreakzioa izan zen. Ni beti jendeak eskatzen, konfinamendu osoa jendea eskatzen gure kantuen bertsio lasaiak eta ezin. Baina batean zuek honekin etortzen zate, baina asko guzatu zitzaion, eta egia esan oso zaleak ean estesiaren oso zaleak.
Edo aldaka gerturatzeko, gustoko duzun aldaka. Hilobiraino eramateko, ez da, batekin hartu eta, bueno, gerturatu ditzagun aldakak hilobia lantzen has gaitezen elkarrekin, ez da? Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tatik 12:00-etara. Goizeko 10:20 Donostian gaude entzule korrikaren azken metroei, azken kilometroei jarraipena eginez. Jon, nun dago, une honetan korrika? Ba, une honetan 2500 eta 45 kilometroan, Donostiako Laben eskutik lekuko hori, sindikatuko banderak airean ikusi ditzakegu korrikaren buru horretan, Txomineneako parkearen ingurune horren hasieran doa une honetan korrika, esan da bezala 2545 kilometroan, Loiola parean, gero hortik Antzieta pasea lekutik egingo du aurrera, Martuteneko espetxetik ere Laister pasako da, korrika hori, pasaera berezia izango da hori ere ziur aski, aurten bai, aurreko urtetan ez bezala, Euskal Preso Politiko dezentek ere, korrika nolabait usaintzeko edo bizitzeko edo entzuteko aukera ere izango dutelako, eta begi bat ere jarriko dugu, ia Leioren batetik ies egiten duen keinuren batek edo denedalako batek, ziur aski korrikalarien aldetik bai izango direla keinuak, esan da bezala, Txominenea hasiera horretan honetan korrika, Lab sindikatuaren eskutan lekukoa 2545 kilometroan. Eskerrik asko, Jon, korrikak nekaezin egiten ditu, 11 egun gau eta egun ez dago gelditzerik ez dagoetenik, Euskararen mezuak Euskal Herria zeharkatzen du bere irtera puntutik, helmugar arte, horrela abiatu zen korrika Amurrion, orain 11 egun. 2 urte ez, 3 urtez, zain izan gara berriro elkar ikusteko. Gainera ez dira nola nahikoak izan. Zaurgarriago bihurtu ginen, une latzak pasa ditugu. Gertukoekin ezin egon, tartean behin, tamalez, nahi baino lehenago agurtu behar, era berean jakitun gara, pandemiak errotik ezabatu duela Euskara plazatik, zein askoren bizitzatik. Hori dela eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu, korrikak dakarren Euskararen uholdea berreskuratzea. Beraz, 2 urte zail pasa eta gero, gora Euskara eta gora korrika! Gora bihotzak eta biba zuek! Korrika, 2022ko martxoaren 31an hasiko da Amurrion, Araban. Eta 11 egun geroago amaituko da, apirilaren 10ean Donostian. Ordutik hona dozenaka pasadizo bizitzea egokitu zaio korrikari, aurten egin dio aurre euriari, haizeari eta elurrari ere bai. Furgonetari bultzaka edo furgonetan atzean lasterka. Korrika ibili da ekialdetik mendebaldera, Aturritik Ebrora, Korellara iritsi arte. Bai, freskura ekarri egutena, eskerrik asko etoitzagatik, haupa zuek! Misio bat du korrikak eskuz eskuduan lekuko helmugaraino ekartzea eta horretarako fin ibili dira haur gazte heldu eta oso helduak ere bai, 89 urte dituen Dolores bezala. Gerra garaian euskara galdu, baina seme-alaba eta bilobei oparitu zien gerora, haien ondoan eraman zuen lekuko Aloiun. Eta horrelako zenbat eta zenbat pasarte izango zituen korrikak. Horietako batzuen lekuko zuzen izan da seguru gure hurrengo gonbidatua Julen Mendizabal, egunon. Egunon, Ainara, Joar eta Jon. Arrosa irratisareko berri emare bezala jaso ditu egunez egun zure kontakizunak. Gaur zer moduz, nekatuta?
Bai, nekatuta, duela 11 egun ja zikinen Amurriotik ona korrikarekin, baukogu sentsazioa duela 2 hilabete izan zela guzti hori, bidean pilatu ditugun, hori nekea, postasun, ilusio, indar eta guztiarekin, eta gaur oso pozik hemen egoteaz, Donostian egoteaz, horrelako eguraldiarekin, horrelako giroarekin, eta gogotxu ikusteko nola amaitzen den, zein den mezu eskutua, eta bar. Nork esango zuen, ez da, ikusi ditugun eguraldiak ikusita gaur Donostian horrelako egun aterako zitzaigunik, baina, ez gara kejatuko, ez da. Ni pixia fetitxea banaiz, eta eskatuko jo realizazioko lankidei, ia ikusi aldugun, ze hori da korrikan furgonetan joan den mikrofonoa, Pule? Bai, hau da korrikan erabili dugun mikrofonoa, lagun batek egin zidan irude inprimagailu batekin Arrosasarearen logoa, baina, karo... Erakutsitazu kamarak ere ikusteko hori da. Baina honekin ibiltzeko, artefakto honekin ibiltzeko nahikoa lan, eta askotan konexioak eta zuzenean mugikorretik egin ditut, edo beste kasko txikiago batetik, honek ere olako mikro batekin ibiltzea ere baitu bere lanak. Bizirik iritsi da amaierara eta ez da gutxi. Ez da gutxi, hori da. Nola egin izan duzu, Julen? Zer dutarako egoten zinen furgonetara? Goizeko 8 eta 25etan hasi ginen lehenon konexioak egiten Arrosasarearentzat Labedi bitartez, eta ordu horietan, gero Neiz irratia ere askotan lehenengo konexioa izan da, goizeko 9etan, eta zorionez guztiak egitea lortu genuen Andoainekoa izan ezik, Martin Ugalde Kulturparkean geunden zai, korrikarien zai, eta konexio hori egin genuen furgoira eta korrikan egon gabe, baina oso polita izan zen ere, bertan zeudelako Berriako langile guztiak, Euskalgintzaren kontseilukoak, mugimendu feministakoak, hori gure hizkuntzaren eta gure herriaren toki estrategikoa da, Martin Ugalde Parkea, denok ezagutzen duzuten bezala. Berez izaten da korrika bertatik igartzen emakitzen. Geratu egiten da furgoneta, ez da barrura sartzen, eta nolabait korrikak bere bidea bakarrik egiten du. Parke barrutik egia. Hori da, barrutik egiten du, eta egon ginen eskusoinuakin eta panderoarekin gironean zai, eta hori polita izan zen. Eta gero, zenbat ordu pasatzen zenitun furgoneta gainean? Gero furgonetatik kotxetara ere saltoka ibili gara, kotxeak ere genituelako, batez ere furgonetan ez dailako toki askorik bertan egon behar duten komunikabide guztientzako eta abar, eta goizeko 8:30 harrapatzen genuen korrika, eta bagian gaualdeko gaueko 9 arte inguru arte, bertan egoten ginen, tartean bazkaltzeko tartetxo bat izanez, eta hori izan dagoetzako korrika, bazkaltzeko, afaltzeko eta lo egiteko denbora gutxi, eta egunean zehar, korrikarekin. Askotan esan didate, korrika oso egiten ari zara, baina egiazki egunez ezagutu dut korrika, beste izi batean soilik gaua ezagutu beharko dut osorik egiteko, baina gau bat ere egin genuen, ostialetik larun baterako gaua furgonetan pasatu genuen, eta betan harrigarri izan zen, ezberdina delako korrikan ibiltzea furgonetan egunez eta gauez. Gau hori izan zen, elurraren gaua edo... Ez, azken gaua izan zen, Leitzaldea, Malerreka, Bortziriak, eta hortik, Ibardinetik, Lapurdira pasoa egiteko gau horretan, gau guztia furgonetan egon ginen, eta benetan aldatzen da, ez? Egunean zehar, badago, gauez konexioa lekuko eramaten dutenekin eta korrika egiten dutenekin erabatekoa da. Hau da, iluntasun batean korrika egiten ari dira, eta ikusten dutena da, barkitasunean, furgonetakoak, ez? Orduan hor, hartu eman bat, konplizaitate bat sortzen da, eta oso polita izan da ere, gauetan nolakoa den, korrika nolakoa den ezagutzea, eta gainea paraje guztioetatik, Malerrekatik, ikusia izan genuen guztia, ez? Lekitxoko deabrutxoak beraien espektakulo, Susiriekin egindako espektakularekin, joaldunak ikusi genituen, eta momentu horretan musika itzali zen, gaueko goizaldeko 3 inguru ziren, eta isil korrika soilik joaldunen soinua entzuten, hartzak hartu zuen ere lekukoa, eta izan zen, espintzik karagarria gauez ezagutza hori. Aurten eguraldiak ere gainera, ez? Euskal Herriaren klima aldaketa guztiak erakusteko bide eman digu, oso ordu gutxitan, paraje erabat zuriak izatetik, batean paraje erabat horiak izatea, herriberara egin zuelako, gero berriro Pirinioetara inguratzean berriro ere elurra, ikusgarria esateko, esate dute, ez Nafarroa ez dela provintzia kontinente bat dela, kaso honetan Euskal Herri guztira baliatu aldugu hori, ez dena ikusi da, eguraldiak. Oso derri izan zen, hori lehenengo larun batean, Iruñerritik Iruñerantza egiten ari ginenean, goizean goiz, Nafarroa zegoen, soineko zuri eder batekin jantzita,
erabat dizdiratxu zegoen bazter guztiak eguzkiaren ondorioz, eta egun horretan bertan, jaitsi ginen, hasi ginen jisten, Nafarroko herribarerantzat, eta denbora tarte oso gutxian, 12 gradu gora egin, eta erabat beste paisai batzuk, beste klima batzuk, eta hori esan dakoa, ezagutu du guztia, Amurren hasi zen egundoko euritearekin, egundoko kaitzarekin, eta gaur Donostian, eguzkia daukagu. Oparia esango dugu. Eta giro epela, eguzkia eta giro epela. Julen, zuretzako, lehenengo aldia izan da furgonetan? Bai, lehenengo aldia izan da, arroza sareari esker eta aikari esker, aukera hau, opari hau eta lan hau egin behar izan dudala, eta gogotxunagoia, 23. ediziorakoia gogotxunagoia, kurrikuluma maigainean jarrita. Bueno, korrikako furgonetan jende asko eta asko joan da, eta horietako beste bat izan da, Ane, Lordi, egun honan, Egunon, bai. Oraintxe bertan furgonetan zoaz? Bai, hemen hau, lehenengo furgonetan. Nun zabiltzate oraintxe? Ontxe momentuen Martutenetik Loiolara bueltatzen dabil berriro, gero egia erantza sartzeko. Bueno, azken txampan sartuta, ja. Bai, azken orduak falta dira, lekukoa helmugara heltzeko eta mezu hori ezagutzeko, ezta? Lehentxeago Juleni galdetu diogu, zer moduz gaur, somatzen alduzuten ekea edo oraindik ere emozio hori barruan sartuta? Bai, ez nazketa bat da, alde batetik nekea, beste bat emozioa, ilusioa, tristura bukatzen delako, baina aldi berean korrika hori da, ez? Eta hau bukatu bezain lanzer, 23. jarriko dugu burua, eta ea zer datorren. Espero dugu gehiago egin behar izatea izan be helburu argia da, ez? Alde batetik ekaren helburu ekonomikoa eta bestetik euskararen aldarria. Espero dugu urte bibarru, Euskal Herri euskalduna izango baliz korrikarik egin behar izatea, baina tamalez uste dugu 23. ere bilan elkartuko garela. Bueno, Jon, ezakit, ari naiz pentsatzen hemendik 2 urte barru eta Julen eta han entzunta, akaso guk ere kurrikuluma utzi beharko dugula furgonetan joateko. Bueno, furgonetik kanpo ere badago, Badago lan. Batzutan esaten dira, gutun, aholku gutunak edo eskatzen dira kurrikulumerako, Julenena eta anerena guk aurkiztuko ditugu, ezta? Hane, pentsatzen dut, Amurrion abiatu zenuela zuk ere ibilbidea, 11 pasadizo bizi izango zenituzten, ez dakitola nahiko zenuken bat nabarmentzerik edo? Ez egia esan, Julen eta biok talde berean egon gara, eta 11 pasadizo bizi izan ditugu, eta denak bereziak, ez? Elurraren gaua guzen urbietik bizi izan, baina goizaldean batu ginen, eta oso momentu bereziak izan dira, bai hiriburuak, jendetza, eta gero asteburuan herriberaldian bartu duan jendetza, ez? Aurten eskimarratzekoa, Euskal Herriko bazterrazkotatik nola hurbildu den jendea beste toki batzuetara, atzo ere Baiona bete-bete egin da zegoen. Ez dakit, guk impresioa dugu, baina ez dugu jarraitu, zuek ikusi duzu azkenean zenbat jende pilatu den, herri-zerri joan denen korrika, baina badugu impresioa, ez dakit horrelakoetan markak haustea zitzegin daitekeen, baina jendetza ibili dela korrikan, ez dakit aipatu daitekeen markak hautsi diren aurtengo korrikan. Bai, beti ari gara gauza bere errepikatzen, jendetzan eta hemen eta hiriburuetan eta herri txikiagoetan ere, eta bai, ezin da kontatu zenbat jende bildu den korrikara, baina egia esan babesa izugarria izan da. Ane, Elordi, eskertzen dizugu gaur gurekin konexio egiteko aukera izateagatik, disfrutatu azkeneko momentu ez. Eskerrik asko zuei. Besarkada bat. Ez dakit zure impresioa zein den, Julen, zu ere hor egon zarelako ikusi duzulako, ez da, zenbat jendetza batu den. Badago nolabiteko inflexio puntu bat aurtengo korrikan? Egia esan ez nuke jakingo erantzuten, eta gure sentsazioa izan da, benetan kolosala izan dela, esolik hiriburutan, baita herri askotan ere, eta ez dakit, ez daukate erreferentzia gerturik ondo kontrastatzeko, baina bagian korrikari jendetsuena. Horatzen dut, garazinari ginela, korrikaz gozatzen ikusten jendetza guztia aldezarrean zeharre korrika, emakume adintxu bat gerturatu zitzaigun unkituta, esanez, korrika hasi genuenean hemen laukatu ginen, eta garazikoa jendetza bat ikusi genuen ez. Orduan, agian izan daiteke handienetarikoa. Gero, agian korrikak duena da, alderatzen hasita ez dakit handiena den, baina egia dena da, gero gertatzen denean, korrikak gertatzen denean, alako leherketa da, alako, horren bueltan, alako emozioa mugitzen du, alako indar erakustaldia ere herri gisa, momentu horretan behintzat, bizi duzula, inoiz gertatu ezten zerbait balitz bezala. Lehen ere izango ziren ziur aski, edizio jendetsuak, aurrekoetan orduan nik ez dakit adiz, aurtengoak gehiago izan dene. Hor badira datu batzu laguntzaien aldetik eta eman zituen antolakuntzak, beste urtetan baino desente gehiago zirela, eta ondorioz, parte hartzea ere, neur genezakela termino horietan, baina egia dena da,
Alderatuta gehiago izan edo ez, bizi dugunean eta ez, gaur gu goizean korrika egin dugunean berriro edo norberak gure herrian egin dugunean korrika ere, hor barruan zoazenean bai da inoiz bizigabeko zerbait oso handiaren sensazio hori ez, eta hori oso ekimen gutxi izango dira hori lor dezaketenak, oso gutxi bat ere ez esatearen. Esango nuke gaur egun ez dela alakorik. Hemen pasadizotan sartuta ez, elurrarena ziur izango dela aurtengoak horrutziko duen ez, historiarako utziko duen pasartetako bat. Eta ni hor buruan dabilkidana ez, momentu batean egon zan beldurra korrika eten egingo zenik edo ezin izango zuenik abiatu? Eta zein metaforikoa den gertaera hori, ez? Eginokoa, Arabako aldatik Nafarroakoa, ez? Hori da ere gure hizkuntzaren eta gure herriaren historia, ez? Bai, pasa izan dako beldur guztia eten egingo zen, oso gertu egon ziren gure herria eriotz kondena bat ezarri zioten, oso gertu egon ziren gure hizkuntza ezabatzeko, eta lortu zen lekuko aurrera eramatea, herri bultzada, zazpitik, eta hori. Ustez, bildur horretan oso beste metafora azaltzen du euskararen historia. Horrek labur bilduko du ziurazki ez da zer den korrika eta zer den hori da ez, euskararen urtetako borroka hori. Zuk ikusi duzu jendearen aldartea furgonetatik, ez dakit zer impresio jaso duzu hortatik. Ikusi izan ditugunen irudiak badago elementu bat nik uste dut ez lekukoa daramaten horietan dela, daramaten irribarrea ez. Bai. Ikusi ditugun irribarre guztiak dira zenbaezinak. Askotan galdetu digute zein den toki hon bat korrika egiteko, eta guk korrika guztian zehar ikusi duguna da toki guztiak direla honak, toki guztiak direla unkigarriak, jende pertsona bakoitzak korrika heltzen dionen puntuan, ja da zerbait gogoratzekoa, eta hori oso irrifartsu eta hori da ikusi dugun, ikaragarria. Bideo batez, karriko du gogora gaur Gari Garaialdek bere Twitter kontuan jarri duen argazki bat netzat oso esanguratxoa dana. Normalean ikusten ditugun irudiak izaten direlako, jende askorekin, hiriburuak zer esan, baina bera jarri du argazki bat gaur, bi pertsona korrika, lekukoa zeramana eta laguntzailea. Eta hori ere bada korrika, ez? Esan nahi dute ongo da momentu batzutan oso jendetsua diren puntuak, baina aurten gutxiagoten ikusi da ordea, irudi hori, nik aurreko ediziotik badut oso gogoan, maiz irudi horiek eta asko viralizatu ziren gainera, euskera normalean osasuntxuen ez dagoen lekuetan ematen direlako alako irudiak, eta aurten ni, lehen esan dut, fetetxista, baina pixka bat korrika grupia, ez da nola ditzen zaion horri, baina naiz, oera joan horretik begiratzekoa, korrikaren zuzeneko seinalega, esnatzean begiratzekoa, eta beti jendea ikusten nuen, ez du topatu izango ziren oskita argazki Gariren argazki hori adibide, baina begiratutako guztian behintzat, ni beti jende asko ikusi dut, eta zuk ikusiko zen dituen, baina gauez ere jendea ibili da korrika. Bai, nik ere ikusituan irudiak, beti talde txiki edo handi, beti gonda taldea, eta aurtengo edizioen soilik gogoratzen dut bat, 3 lagun egon ziren korrika egiten, Arabako gauez, Arabako zonalde batean, ez dakiten Murgia ingurutan edo hor, kilometro dexente egin zituzten, eta horrekin batera, ez dakit, gero eta gutxiago dira horik, holako kilometro bakartiak, baina horrek ere badu bere xarma, ez? Begiratu nahi dut jarri duelako, Garik ze puntutan zen argazki... Bitartean esango dugu, korrika Loiolara sartu berri dela, Martuteneko espetxetik igaro berritan, eta Loiolako bidean honezkero, Amara berri AEK Euskaltegiaren eskutik une honetan lekuko hori, Loiolako lehen lekuko hori, 2005 eta 58 kilometroa da, Txuri Urdin Izotze Jauregiaren eskutik izango da gero, Lasai gero eta Urkirolakek hartuko du, Loiola zeharkatzen, ordu honetan, pixka bat atzeratuta dabil, ikusiko dugu, orain, hor gero galetuko diogu, Juleni ere, furgonetak ere ematen dituen azelerazio horiek edo badiren, ordutegira berriz lotzeko saiakera horretan, Loiolako tren geltokitik une honetan pasatzen korrika, beraz berriro, erdigunerantz pixkanaka, egiara sartuko baitira, oso kilometro gutxian, pare bat kilometro barru, egian izango da korrika. Murillo de las Limas, da Gari jarritako argazkia, kaso honetan Tutera inguruan dagoen herritxo bat da, herribera inguruan, horri buruz ere galdetu nahi nizun, baldago alderik korrika nola bizi den herri handietan eta herri txikietan, esan nahi dut, hiriburuetan azkenean jendetzak batuta ez, baina herri txikietan, herri handietan hor badago korrika bizitzeko modu ezberdin bat? Bai, guk somatu dituguna da, adibidez, Nafarroa hegoaldean eta Euskararen egoera dena bezalakoa izan da, toki askotan taldeak txikiagoa dira,
eta toki askotan ere badukate Euskal Herriko gainontzeko herrialdeko jendearen laguntza eta bertan daude, ez? Adibidez, Nafarroa hegoaldean, Bizkaitar eta Gipuzkoar askorekin egin genuen topo. Eta guri gero harritu gintuena zen Ipar Euskal Herrien aldiz, bai Baxe Nafarroan eta bai Siberuan, holako herri txikietan eta gainera herri tarteetan ere kilometroak egonda, bertako jendetzak aurrera eramaten zuela lekukoa, ez? Ezokatela, mentza momentu horretan, Euskal Herriko gainontzeko herrialdeko jendearen laguntzaren beharrik, eta hori bai, ikusi genuen ezberdintasun hori, ez? Horre, aipatzeko Tuteratik pasazenean ere, jendetza batu zela, eta horre alkateak ere, ez? Okerrez banago esan zuen, ondoko herrietatik etorri den jendea da, eta ez, Tuteran bertan ez, Euskaldunak badaude. Egia da, eta Tuteran bertan, ikastola albotik igaro zenean hor, aur, pila batu ziren, eta Tuterako alkatea aipatzen dezula, Tuterar batek esan zigun hori. Korrika helduta berehala, bera bazela elkarrizketa batean, eta berehala eskutatu egin zela, aipatu zigun bertako Tuterar batek, adintxu batek, eta bai. Neko lan badu Tuterako alkateak egia esan ez du aukera askorik galtzen, ez da bakarra izan dira, troll gehiago ere, korrikaren aurka aritu direnak, ustez euskaltzaleak direnak ere, bai, korrika ere izaten delako, adierazpen askatasunerako bide, jendeak ere, korrikan faltan botatzen dituenak ere eramateko bidea egiten duelako, eta presoen argazkien arira, Tuterako alkatea bezain okagarria egin aldetzaigun jendeari ere entzun diogu, korrikari gaizki esaka edo. Berala galdituko dizute Julen horren inguruan, ez da korrikaren inguruan izan diren mezuan hitz horien inguruan, baina pelileku ona lankideak paso eskatzen digu, kasu honetan Ataungo talogile batekin margarekin izan da. Jai jendetsu eta euskal ekitaldi orotan bezala, hementsen daude, Ataungo talogileak eta margarirekin gaude. Zer espero duzu gaurko egunerako? Zer espero duzu gaurko egunerako? Espero jendetza, espero deu. Lan asko behintzet, espero eta daune gora aldeakin handik jo. Hola, zuen espezialitatea taloak dira, zenbat kilo irina ekarri dituzue? 40 kilo, gutxi gora bera hor. Gutxi gorera zenbat talo ateratzen? Sekula ez deu kalkulau zenbatik. Jartzen geha, askotan azten geha, honekin konta berdin hau zenbat. Sekula ez deu lortu, masa batekin zenbat egin duen. Baita interes gehi ez deu jartzen zati, hor presak egiten zea eta ez deu sekula kalkulau. Zuek korrika nola bizi duzue? Korrika, ataunen ere, korrika ataunen ez dut pasatu, Ataungo udaletxek hartu zuen kilometroa, Lazkaon egin zuen, guk egin gendu San Gregorion korrika aldeko afari bat talo pingin zen, jendetza juntau zan baita, hane saio ginen pilo bat eitzen, eta bizi egunerokon emozionauta. Horrela jendeak ikuste dizut hemen txokolatea prestatzen zabela, zer nolako taloak eskatzen ditu? Oain lehen garai bat eretik asko aldau da, nasketa pilo bat. Oain, txistorra txokolatekin, gazta txokolaterekin, jende pilo bateko, oain nahi da nasketak egiten. Eta beste zeo zerrekerrikoan berdin izango litzeke. Nasketa jendei askoa izaio gustatzen oain. Zuk horrela nasketa horiek nola ikuste dituzu, berexiak dira? Ni ze prou, zati txokolatea txistorrarekin ez tegin ize sabore utiko duen. Ni bazpare, enez nasketa zalean nire honik. Eta ez da probatu bat dio. Pinta hona eukitzeo, gazta txokolatekin urtuta jartzen dane, pintea hona, ez da probatu sekula. Bazparena ausartu probatzea. Agian gaurko izango da eguna. Ez, gaur gutxiko. Gaur izango da, espero dugu, jenderi mateko, jendeare justu xamar, batzuk eixo dare, beste izan, da etorria eta, etorrianak saiatu beharko geha, behi dauen behinoa, benga, aiken. Marina izan da dira, mila esker margai. Bai, mila esker zuki. Mila esker Peli, gogoratu dezagun Donostian gaudela kursaleko estudioetan, korrikaren azken kilometroei jarraipena eginez, une honetan korrikan undugu jon? Egiara sartzear esango dugu, 2059 kilometroa delako oraindik, eta berehala bai ikusiko duguna egiarako bide hori hartuko dura, oraindik ere Loiolan dago, Loiolan azken metroak egiten korrika hori, Urkirolak taldekoen eskutik, gainera, hortxe bertan dituzte euren instalazioak, oraintxe ikusten ari gara Loiolako
Euskotren geltoki horretatik igarotzen ari dela korrika, beraz Loiolako bide hori eginda. Orain, korrikan ere aldapa gora edo bera ez dira, abiadura berain joango eta orain tarte pixka bat zaila da torkie, ez dutu hemendik desanimatu nahi, agian korrika doanen bat ere arituko delako gu entzuten, orain maldatxo bat izango dutelako, Loiolatik egiara egin behar dute orain bidea, eta bide horretan aldapatxo bat ere badagolako, egian ere ez da izango, ibilbide xamurra egia esan, egian lauetik ere gutxi duen auzoa delako, beraz, une aldapatxoak, esango diogu Jon Garate lankideari horti badabil atxeden hartzeko, tramo oso zaila dela eta oraindik amaierara ere arnasestuan baina erabat ito gabe iristea nahi dugula, beraz atxeden hartzeko tartea ardezala hor, eta egia eta gero ere izango duela tartea guri, korrikatik bertatik zuzeneko kontakizuna egiteko, gogoratuko gaitiegu gure entzulei, bi erreferentzia puntu behintzat baditugula kalean, bat Pegi Lekuna lankidearekin bereziki amaierako puntu horretan, eta bestea Jon Garate goizean goizetik, bere kirol doaiak erakusten ari zaizkiguna, korrikarekin batera erritmo bizian dabilena, eta gaur lesiorik gabe amaitzen duen bere egitekoa. Hala, espero dugu. Aldapa gora, aldapa bera dana da duelako korrikak, euskarak duen bezala. Julen Mendizabalekin ari ginen hizketan, Arrosa Irrati Sarreko berri emale berezia izan dena korrikan zehar, aipatzen ari ginen Julen, korrika badela noski, ez da, euskararen aldeko lasterketa horixe du bere funtsa, baina bada nola baiteko agertoki ere, bestelako mezu eta aldarrikapen batzuk egiteko, naiz eta hori ez izan oso gustoko beste batzuentzat, pentsatzen dut mezuek ere ugariak izango zirela, ez da, korrikan zehar? Ni ustez, norbaitek jakinei baldin badu, atzerritarren batek jakinei baldin badu, nortzu garen euskaldunak, korrikari begiratu behar diote. Korrikan ikusten baiti bada, errebindikazio ezberdin guztiak, kolore guztiak, anistasun guztia, baita kontraesan guztiak ere, eta errebindikazio pila bat arte horretan ere, ez? Eta izan daiteke errebindikazioak, errebindikazio feministak, LGTB eskubideen aldekoak, etxebizitzaren eskubideen aldekoak, errebindikazio pila bat, eta tartean, agian gehien tokiz-toki gehien ikusi dugun errebindikazioa, euskal preso politikoekin lotura dokatena izan da, errepide baztera askotan zenideak ikusi ditugu, maindireekin, argazkiekin, eta ni pentsatzen dut beraie dira lehenengoak nahiko luketenak beraien zeimalaben argazkiak ez erakutsi beharrez izatea, ez? Eta korrika hegemonikoa da, ez da totala, hegemonikoa da, eta hegemonia beti bazterrean usten ditu gutxiengo batzuk, gutxiengo gorrotatzaile batzuk, eta guk kiroltasunez eta euskaltzaletasunez onartu behar ditugun kritika dira. Aipatzen zenuen, atzerritar batek Euskal Herria zer den ikusi nahi badu, korrika erakutsiko zienola, eta agian bertakok, Euskal Herritarrok, zer izan gaitezken ikusi nahi badugu ere korrikan ikusi dezakegu, zer egiteko gai izan gaitezken. Hori da ere ez, zelako gaitasuna daukagun, hau laun artean hasi zuten zerbait da, Siberuan kontatu ziguten zelako lanak izan zituzten lekuko aurrea eramateko eta ez gelditzeko, eta hemen ikusten da herri honek badaukala gaitasuna, badaukala potentzia, badaukala inteligentzia, eta badagola indar bat, elkarrekin gauzak egiten ditugunean, gauza oso handiak egin ditzakegula. Agurtu aurretik, lan zailtxo bat jarriko dizut, zu izan zerelako, bakanetakoa egon dena horrez egunez egun, aukeratuko zeniguke uneren bat? Une pila daude, eh? Esan dendik, lan zaila zela. Pila daude, nik bat aukeratzeko askoren artean, baina atzo beratik Ibardinera gora egin genuenean, mugapaso horretan, egun sentia zen, eta furgonetekoek kuraiaren egun sentia jaizuten topera, eta korrikalari guztiek eskuan kabak kopa batekin gurutzatu genuen sasimuga inposatua, eta benetan zoragarri izan zen. Nik ere txalo egingo diot, oraindik ere Urruñako parte hori bizitako gisa badudalako, eta Urruñako jendea joantzelako izpegiko lepo horretara, korrikari ongitorri egitea, gero bertxori elkartean gosari ederra ere antolatu zuten, eta Urruñarrak beti onena ematen dute. Julen Mendizabal eskertzen dizugu izugarri gurera gerturatzeagatik gaur, eta gaur aprobetxatu, bihartik aurrera deskantsatu.
Bai, hori da. Bihartik aurrera eskantzatuko dugu, eta bueno, gaur lagun kresear batzuk datoz, korrika bizi nahi zuten, eta Donostira etorri dira, hau ikustera, eta datozen egunetan berekin egongo naiz berriz ere, Euskal Herria pixkat bira ematen, beraz, deskantzatu pixkat aurrera barko dugu. Mi esker hirukotek, placer bat izan da. Zuri. Urren arte. Jon, nontxe dugu orantxe bertan korrika? Ikusgarria, benetan, entzuten ari bazarete irratitik hau, sartu naizera, eta ikusi zuzeneko irudiak, egian ikusgarria, une honetan egiara iritsi berri, korrika, Loiolako aldapa hori, aipatu dugun aldapa hori igo berritan, eta egian sartu da dagoeneko korrika, urtsintxakoen eskuti sartu da, egia aurgun eixialdi elkarteak hartuko du lekukoa, eta urtzaleak ostean, eta orain ikusten dugu, egiako aldapa horretan bera, izugarrizko jendetza zebetorren dagoeneko korrikan, egian are gehiago zain zirenak, eta hasi gara gaur ikusten dagoeneko, jende pilatze horiek, gabitu ezin horiek, orain zuzenean kursalparean lasaitasuna ikusten duzuen arren, irudikatzen ari gara dagoeneko zer izango den amaiera hori, hor udaletxe pare horretan izango den amaiera horretara zer jende uholde iritsiko den, Donostian kilometroek aurrera egin ala gero eta jende gehiago ari delako batzen korrikaren lasterketa horretara, eta esan dako, Tabakalera paretik une honetan korrika aurrera doa, egian bera eginda esango dugu, urrengo bideak, egiatik intxaurrondora egingo duela, altzan du urrengo itzordua, gero bidebietan, eta bidebietatik ekingo diola amaierako bideo horri. Pixka bat atzerapenarekin dator korrika, hori bai, 20 minutu erditxo bat bai, ikusiko dugu ja pixka bat azkartzen duten forronetatik ritmua, baina zaila izango da hemendik aurrerakoan ezer azkartzea, jendetza dagoelako, eta horremeste jenderekin bazkarago joateare erreza ez delako. Egian esan da bezala, egia aurgune aixialdi elkartearen eskutik une honetan lekukoa, 2550 kilometroan korrikaren 22. edizio hau, hitzekin. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen, eta gure mintza eraz denok arrogago zen, gure beletik Bilbora lekukoa gidatzen. Izakatea eten gabe oro blaster guazen, gure beletik Bilbora abiada dinkorrika, gure beletik Bilbora abiada dinkorrika. Korrika beraz, bere helmugara bidean une honetan txen, naiz eta atzera penarekin izan. Esango dugu 12:00 bueltan helduko dela, Donostiako bulebarrera, 12:00 ordu batak, orduntxe ezagutuko dugu, Euskararen lekuko horretan, mezuak zer nolako mezuek hartzen digu. Gogoratuko dugu, Euskal Herrian barrena izan dela azken 11 egunetan korrika, baina ez Euskal Herrian bakarrik, mundu zabaleko zenbait lurraldetako hiri eta herrietan ere ekarpenik zabalena egin zaio korrikaren aldeko aldarrikapenari. Naiz irratian horietako batzuk gertuagotik ezagutzeko aukera izan dugu azken egun hauetan, eta Joar Raizburua lankideak horien inguruko xehetasun gehiago bildu nahi izan dizkigu azken egun honetarako. Euskal Herriko mugak gainditu eta urtengo edizioaren arrastoa utzi ahal izateko, mundu zabaleko zenbait herrialde eta lurraldetan burutu da euskararen aldeko lasterketa. 21. korrikak 4 kontinente eta 45 hiri hartu zituen, eta urtengoak ere ez du gutxiago egin. Martxoaren 31an Amurrion abiatu zen, eta gaur arte Bretainia Handia, Valentzia, Okzitania, Gales eta beste horrenbestetako irudiak ikusi ditugu sareetan. Naiz irratian ere jarraipen berezia egin diogu, etxetik kanpoko aldarrikapen honi, eta diasporari dagokionean beraz, Paris izan zen, esango dugu, lekukoa hartu zuen lehena, eta gurean Lorea Ibañez bertako Euskal Etxeko kidearekin hitz egiteko aukera izan genuen, bizitakoaren inguruko xehetasun gehiago ezagutu ahal izateko, berezia edozein aldetatik begiratuta izan baitzen. Oso korrika berezi izan dugu aurtengoa, esan beharra dugu 4. edizioa dela, 4. aldiz atolatzen dugula korrika hau, Pariseko kaleetatik, eta aurtengoa oso berezi izan da, batez ere jendarmeriak ez digulako utzi errepidetik joatea. Orduan, gure kamioia joan da bidearen erditik, eta jendea espaloitik joan da. Baina horrek ez digu eragotzi euskararen alde oiuk eta sarata pilo bat egitea. Jendarmek eragotzi izanaren kexu badira ere aldarrikatzaileei espaloitik joateko beharra adierazi zitzaien. Ibañezen hitzetan horrek ez zieten inolako arazorik sorrarazi,
beraien aldarriarekin aurrera jarraitu alizateko. Ez dakigu zergatik, ez gaitu maite, edo ez dakit zer izango den, ze normala ez dugu istiloirik zorrazten, 7 jendarme gurekin etorri ziren, 3 motor, kotxe bat, eta hala ere ziguten utzi jendea ez eragozteko espaloitik joatea. Horrek ez digu arazorik edo kalterik zorrarazi, oihukatzeko euskararen alde, eta euskara hizkuntza ofizial bat nahi dugula Frantzian izatea, ere bai. Pariseko Euskaletxean amaitu zen, 3 kilometroko ibilbidea burutu zuen bertako korrika. Geroz eta lagun gehiago gara, esan beharra dugu, zentzu horretan oso pozik gaude, antolakuntzakoek oso pozik gaude, eta aurten 50-60 lagun artean izan gara, eta bueno, normalean Montmartretik irtetzen da korrika, eta bukatu Pariseko Euskaletxean. Guztira 3 kilometro izaten dira, aldapan berantz, jendean erkatu ez dadin, eta oso giro politarekin. Euskal diasporaren garrantzia ere azpimarratu nahi izan zuen Ibañezek Naiz irratiari eskainitako elkarrizketan. Frantzian euskaraz ere egiten dela baieztatu eta hizkuntza ofizial bezala onartu beharko litzatekeela gaineratu zuen. Diasporak ere bai garrantzi handia dauka euskaldunentzat. Euskaldun asko bizi gara Euskal Herritik kanpo eta euskaraz bizi nahi dugu. Ez dugu zergatik ez diaspora batean euskaraz ez egitea. Oso garrantzitsua da eta batez ere Frantzian euskaraz egiten da eta hori aldarrikatu behar da eta batez ere hizkuntza ofizial bat izan beharko luke Frantzian. Parisekoaren ondotik Boisek jarraitu zuen aldarrikapenarekin. Gurean izan zen bertako unibertsitateko irakasle Ziortza Gandarias eta Euskal Herrian arratsaldeko 5 inguru zirela emandako lehen pausu haien bizipenak kontatu zizkigun. Oso ondo egia esan, ikasleak oso animaturik egon dira, goizetik hasi gara hemen, goizeko 9:00. Eta, unibertsitateari buelta bat eman diogu, dantza egin dugu, argazkiak atera ditugu, danerik egin dugu. Kasu askotan gutxien espero dugun momentuan bizitzen dira egoerarik arraroenak. Emozioak bizi zituztela, inoiz ahaztuko ez duten eguna igaro zutelarik Boisen bertan ere. Gandariasek urte batzuetara anekdota modura kontatuko duten egoera baten kontakizuna ere egin zigun gurean. Era bat ezoikoa, baina gauzatzu bete esango dotzut. Justo gaur korrika egiten egon garenean, egon dira historiako ikasleak Jedi 101 klase hartzen eta zeuden jantzita Star Wars jantziekin, espatekin, orduan gu korrika egotea izan da gauza normalena. Osea, justo aukeratu dugu egunik onena. Ikasleek lehen momentutik izugarrizko interesa izan zutela adierazi zuen irakasleak gurean. Euskal kultura klaseak ingelesez jasotzen badituzte ere, korrikaren inguruko hitz eta esaldi batzuk euskaraz ikasi egin dituzte. Oso pozik, ikasi dabez berba batzuk, nik deko da ze kulturako ikasleak, guk euskal kultura inglesez emoten dugu, baina ikasi dabez berba batzuk, eta ongara ika, korrika, eta oso pozik, eta oine gabize bideoa montetan, eta presdeko gunean bidaliko dugu, gure badozuen ikusteko. Eukin dugu pare bat klase, korrikari buruz hitz egin dugu zenak, eta iruditzen zaie gauza benetan harrigarria eta berehala empatizatu dute kontekstuarekin, helburuarekin eta era bat murgildu dira korrikan eta disfrutatu dute ikaragarri. Oso pozik gauz, bai. Hauetako gehienak amerikarrak direla baieztatu zuen Gandariasek eta hasiera batean harrigarria egin zitzaien hizkuntza batek zer dela eta borrokatu behar duen horren beste ikusteak. Arraro egiten jakiek, eurek amerikarrak dira gehienak. Orduan, ez dabe ulertzen zergatik hizkuntza batek hainbeste borrokatu behar duen bere lekua edukitzeko. Eta orduan ikustea nola korrikak zer nolako simbologia duen, zelan deko guztien belaunaldi desberdinak korrika, testiguak pasatzea zer esan nahi duen guzti hori iruditzen zaie harrigarria, zundigarria, baina eraberan oso hunkigarria ere bai.
Guztiaren gainetik ahaztuko ez duten egun bat igaro zutela azpimarratu zuen eta hori ospatzea Euskal Herrira etortzea bezala izan zela. Niretzat gaur oso hunkigarria izan da ikasleekin korrika egitea. Ez dakit, azkenean diasporan zaudenean Euskal Herria, ez dakit, haitzen duzu maitatzen modu diasporiko batean, oso modu nostalgiko batean, eta niretzat izan da Euskal Herrira joata bezala. Sentitu dut Euskal Herria nengoela korrika egiten. Alemaniako hiriburuak ere utzi zuen ez zeresana, Berlinen ere euskararen aldeko aldarrikapenak entzun zirelako kaleetan zehar. Guztia presta ez zutela kontatu zuen Maialen Subijanak gurean eta hizkuntzaren alde lan egin duten zenbait herritar eta eragileren artean eginiko kilometro banaketa aurkeztu nahi izan zigun. Hau amaituta, jatekoa eta edatekoa gustura gozatzeko, kontzertuen inguruko xetasunak ere eman ziduen. Baitugu hainbat, zatituta ibilbidea, eta eskainiko diogu zati bat aurrei, beste zati bat hemengo euskara ikaslei, hainbat proiektu, euskararen alde ere, euskararen aldeko jarrera daukaten hainbat proiektu daude Berlinen, eta beraiei ere eskainiko diogu tarte bat, eta hola osatuko dugu ibilbidea, eskuz esku lekukoa pasatuz. Mezutxoa ere prest daukagu, eta festatxoa, janaria banatuko dugu, eta kontzertu txiki bat ere antolatu dugu. Hemengo, Positive Hardcore du izena taldeak, Berlineko talde bat da, baina, bi kide dira eta horietako bat euskalduna, hori ezagirorik faltako. Berlingo Euskal Etxeari eta Etxepare Institutuari esker egin ohi da hiriburuan ekimena, aurtengoa 6. izan dute dagoeneko. Berlinen badaukagu Euskal Etxea, eta antolakuntzan beraiek ibili dira, eta aurtenik ere lagundu diet Etxepare Euskal Institutuari esker, hemen Berlinen badaukagu Euskara Irakurletzat Unibertsitatean, eta hori bien arteko elkarlanari esker egiten da korrika, eta aurten 6. da okerez banago. Euskal Herrian korrikaren 22. edizioa igande honetan amaituko bazaigu ere Berlinen ostiralean agurtu zuten aurtengoa. Horretarako zenbait kontzertu antolatu zituzten eta musika talde ugarik egin zuten Alemaniara bidaia. Korrika, kulturalaren baitan edo, hemen ere emango diogu amaiera, eta horretarako kontzertu bat antolatu dugu, Euskal Herritik 3 talde etorriko dira, eta Txers Iruñatik, Txakurrak Arrasatetik, eta Larrek Donostialdetik, eta, hor beste ekitaldia korrikari hemen ere amaiera emateko. Euskal Herriaren 8. lurralde bezala ezagutzen den diasporak ere bere ekarpenik zabalena egindu aurtengoan ere. Joan zen urteko utxunea bete izanaz pozik agertu dira guztiak eta egunero hizkuntzaren alde lanean jarraituko dutela garbi erakutsi nahi izan dute. Naiz irratia. Hautxakera bat arrotuta daude baita ere Pedro Sánchezek Marokok 2007an aurkeztutako autonomia planari babesa erakutsi izanagatik. Sahararren eskubideen aldeko defentsan aritzen den Eusko Saharar ekintzailearengana, Garazi Jatxenbarek Irizarrengana. Eta gureanako jarrera beti izan da tradizioa neutralak izan dela orain arte, gezurre galanta, azkenen Partido Sozialistak bereziki harreman oso onak mantentzen ditu marrokiarre diktadore horrekin. Injustizi bada, bidegabekeri bada, giza eskubideen kontra dijo, nazio batutako resoluzioen kontra dijo, komunitate internazionalak esandako kontra dijo, Haiako tribunalak esandako genozida horren aldeiken nahi da, orduan, behin ere saiatzen nahi dena da, gu txanpon truken erabiltzea, eta ez dina jabetzen da, guk ez teula utzi behar hori hola izaten. Eta etxoiten aigiana da ikustea Argelik zerringo don momentu honetan. Marrokiar gobernue diktadura absolutista regimena da, orduan, bere herritarrak txirotasun ikaragarrin bizidie, giza eskubideik ez daukie, nola auki barritu nola baiteko begirune bat gurekiko.
kostaldea gehatzen dan zona dala jendea bizi dana, bai sahararrak eta bai marrokiar kolonok, eta noski, bertan dara beraztasunek, itsaso arrantza, fosfatoa, gazak eta bar. Eta ja, arrezitik, Mauritani eta Argelia aldeako franja istugo hori direzonalde liberatuk. Eta berez gerra, bertan emantzan, 81 aurretik eta bertan ematen nahi da, ointxe bertan ere bai. Interesa bakarra diruen nola dan eta personak ez du ezertako balio, bueno, behintzok batzuk bai, beste baino gehiago. Kaleak hartu zituzten herritarrek Euskal Herrian. Hamada Abdelhai, presidente de la Asociación Saharauis en Arratia. Por lo tanto, hoy estamos aquí con nuestros amigos vascos para denunciar y mientras que no se fulmine un referéndum de autodeterminación para que el pueblo saharaui podamos elegir libremente nuestro futuro y qué queremos ser, no hay ninguna solución. Por mucho que reconozca Pedro Sánchez la soberanía marroquí sobre el Sáhara, por mucho que lo reconozca todo el mundo entero, la lucha sigue y Marruecos no va a quedar con el Sáhara. Yo nací en el Argub, cerca de Dakhla. Tengo 70 años, no voy a referir a nadie. Quiero mi pueblo y mi tierra. Nosotros libres queremos nuestro pueblo, nuestra tierra. No hacemos nada mal. España es responsable. Tenemos que luchar hasta el final. Hasta el final. Y no queremos nada, no queremos fastidiar a nadie, no queremos insultar a nadie, pero queremos nuestro derecho. Ni naiz Adala Buzeid, Saharako naiz, eta Saharauik asko sentitzen gara Saharakoa eta ez da Marroko gara. Askotan egon naz errefusiatuen kanpamenduetan, unbe saharar bat bebai gure etxean udetan izan dugu, eta gero Sahararen aldeko elkarte bat daukagu Sopela herrian. Nuyum elkartea da, Nuyum jasaniaz edo arabieraz izarrak esan nahi du. Y mi tierra, que nunca he visto en mi vida, nací en el refugio. ¿En un campamento? Sí, en los campamentos de refugiados de Tinduf. Pero deseo verla. He venido a reivindicar los derechos del pueblo saharaui. Itxaropena, bideen erori zaizkigunakatik, beraien bizitza guztionekatik emanduenagatik, eta itxaropena aurrean jarraitzeko. Informazioaren aria. Heldu dira! Goizeko 11 eta 6 minutu Donosteko kursaletik ari gara zuzenean emisio berezi batean, korrikaren 22. edizioaren azken kilometro jarraipen berezia egiten, 12 bueltan da berez heltzeko, badakigu dagoeneko atzerapen zerbaitekin datorkigula korrika, baina buelta horretan iritsiko da korrika Donostiako bulebarrera, baldakigu une honetan ondainon. Bueno, egian da une honetan korrika, izan ere, egian gorabera txua, zuen ibilbidea, ia 5 kilometroko ibilbidea du egian bertan egitekoa, esan dizuegu lehen Loiolatik sartu dela, jendetza batu dela egiako puntu horretan, egian dagoeneko hartu du, korrika amaiera hartzen ari den gorpuzte horren baitan, egiako kilometroetan ikusi ditugu Trebeska Dantza taldea, Antxeta Txantxakun Aixialdi elkartea, Azoka Txikia, Gora Egia, Ametza Gainako kurbaren inguruan hartu dute lekukoa, eta esan duzu moduan Ainara, bai pixka bat baino atzeratuta dabilela esango genuke, eta egiatik Intxaurrondora bidean ordu honetan, kasu honetan korrika, naizen gunean zuzeneko seinale ere ikusteko aukera baduzue, izan ere, egiako kilometro horiek dagoeneko amaituta, Intxaurrondora bidean ikus dezakegu korrika, horre Poioeko herri hortatik goitik egin dute pauso hori, eta Intxaurrondora bidean ikus dezakegu, oraingoz Intxaurrondoko zonalderik berrienetik edo sartuko dira, eta bertan ere esango dugu, ia beste 4 kilometro edo egingo dituztela, aurrengo minutuetan Intxaurrondotik Altzara egingo dute, Altzatik bide-bideetara, eta bide-bideetatik abiatuko dute, berriro erdigunerako bide hori, eguardian, 12 bueltan espero dugu korrika berez hemen gu gauden zonalde honetan, Kursalpareko zonalde honetan, baina ikusita duen atzerapenarekin, litekeena da pixke bate atzeratea guztia, esan ez du guzti, kesu handirik izango duen jendeak ez da trenaren zai egotea bezala, eta hemen atzerapena
denak ez du alako kalterik, kalean ikusten ari garena poza delako, jaigiroa delako, ospakizuna delako, eta korrika handago, baina esango dizet momentu baten ere bulebarretik pasabidea egin dugula, eta han jendea multzoka dagoenean ere entzuten ditugu, ika, korrika. Lekukorik gabe ere, korrikaren aldeko oihuak entzuten direla, eta hemen ere kursalparean ikusten ari gara, jendea agurtzen, naiz irratearen zale bereziak, senideak ere bai tartean, eta korrika giro bete-betea dugu Donostiaren erdigunean. Esango dugu, Jon, aipatu duzuzuk ere bai, kursalpare honetan, Zurriola hiribidean gaudela, toki privilegiatuan esango dugu, korrikaren azken metroak ikusteko, Hala da, ari gara ikusten bizitzen, orain kontatzen, korrika, orain bai, lehen pixkat aurreratu agian egin gara, egiatik Intxaurrondorako aldapa igotzen ari delako une honetan, beraz puntu gogorra, orain ere korrikan doazen hoientzat, maldan gora doalako korrika hori, eta bai, Ainara aipatu duzun moduan, hementxe kursalparetik ari gara zuzeneko kontakizun honetan, gure bi elementuak ere kalean ditugula, korrika bertatik garraitzen joan garate, eta amaieran daude nerbi hoiei neurri hartzen peilileku hona. Bai, justu peilileku hona ari zaigu paso eskatzen, kasu honetan, guztiok ezagutzen dugun musikari batekin, Iñigito txapelpunkakin egoteko aukera du? Gaurkoan, iratxoen kantu sekretuak ikuskizunarekin etorri zera Donostira, zer ikusi ahal izango dugu? Ikusi, ezagutu sekreto pilo bat, ikusi magia, sentitu magia, kantuak, antzerkia, hau da, esango dugu, antzerki musikatu bat edo. Eta, erakutsiko txagu gure realitateko nola esango duten, zer den goukapi. Goukapi da, Euskal Herri magikoan dagoen baso sekretua, eta han bertan bizi dira iratxoak, animaliak, intsektuak eta elkarrekin oso pozik. Eta hementxe, gara bi aktore holtza gainean, hiru! Pintxo iratxoa, Pintxo iratxoa etorriko da eta egongo da gurekin hementxe avatar baten moduan. Hau da, izango dela, esango dugu, marrazki bizidun bat, gurekin basilatzen, jendearekin, interaktuatzen, eta jai polit bat nahi dugu montau. Korrika, zuk nola bizi duzu? Korrika, egitxe esan da beste unian lekitxoti pasazan, eta beste jente, eta flipaten, horri biliginean korrikan izerdia botatzen, eta beti gustoraz, azken finean, ez ni bakari, Euskal Herri osoa nahi du korrika egin, batzuke asko beste batzuk gutxi, bakotxak aldabena. Eta azkena edo lehena izatea, hori ez da garrantzitsua, asuntoa da, parte hartzea eta ondo pasatzea, eta beti euskararen alde nola ez. Ian pixkat, nire generazioko pertsonak eta baita ere ni baino helduago direnak gehiago ezagutzen zaitugu txapelpunken gatikan. Gaurkoa hor pixkat edukiko zenuke, gaurkoan kontzertu botatzeko egun hona izango zelako, ezta? Egiz esan da, gustako txaten pilo bat, zupentza nazela rokadiktoa, hau da, musika gabe ezin nazela bizi, egun guztian abile kantua sortzen, idazten, hau eta bestea, eta gogoa, sartu danago, amendi pare bat urtetik ona, idatzi dodaz bi ipuin liburu musikatu mentzako, orain nago lanean baleuko produktorarekin kantuak egiten, eta mundu magiko horretan sartu naz, eta egia esan da, umetu nazela. Momentu honetan daukatela, ez dakit, 7 urteko mutikoa daukazula aurrean, eta oso pozik. Ondo, bai umeek eta deno gozatuko dugu, mila eskerrik nigo. Eskerrik asko zeueri, eta segi magia egiten, hau pasuek. Heldu korrikari, heldu euskarari, ipiliz goitik behera, garrantzatik iruñera. Goizeko 11 eta 4 hementxe izango gara, arratsaldeko ordu batak arte, edo behintzat esango dugu korrikako azken ekitaldi hori amaitzen dene arte, baina arratsaldean, naiz irratian ere izango duzue aukera, korrikaren segimendua egiteko, musikaria saio berezia antolatuko delako, kasu honetan Zuloaga plazan ezarri den naizgunetik. Eta han bertan, esango dugu ziur aski prestaketa lan guztietan dela Iker Gurrutxaga. Oraintxe, egunon Iker? Egunon, zer moduz? Ondo, zuere bai? Hementxe gabiltza, oraintxe gauza erraroren gertatzen baldin bada da, altabozetako seinalea pixka bat berandago datorrela, eta nik nire buru entzungo dudala, honako zerbait gertatzen baldin bada, ez harritu. Haizea oraintxe altxadena, horrek ematen du pena pixka bat, haize egunean gaudelako, baina, hemen ja dagoeneko badago, badago beroketa
fase bat, umeak parkean, eta horrelako gauzak batez ere. Ikusi dugu, kuriosoren bat edo beste, atzerritarren bat, kartelei begira ez zuten oso ondo ulertzen, zer gertatzen ari den. Baina, bueno, da holtza nagusia montatzen, soinu probak ere hasi dituzte, badakizu ez, lineak eta horrelako gauzak. Eta hemen, gu jendean noiz etorriko zai. Arratsaldeko 3etan abiatuko duzu ez, oker ez banago saioa? Hori da, 3etatik atzera izango da, lehendabiziko 2 orduetan kontzerturik ez, eta gu izango gara pixka bat hemen giroak garriko dugunak, eta gero, kontzertu giraute duten neurrian ere, egingo ditugu alako konexio batzuk, eta FM-an edo streaming bidez entzuten dauden entzako, musika eta eskainiko ditugu, hori ere esango dugu. Sekulako potentzia jarrita dago, hortaz, ikusi beharko da, behin kontzertuak hasten direnean, irratsaioak nola egiten dugun, edo kontzertuak entzuten diren, Iker, agian ez dira kontzertuak entzungo? Kontzertuak entzungo dira. Nik uste dut kontzertuak hemen mikroak jarriko bagenu ara begira, ez, holtzara begira, zuzenen kontzertu entzuteko moduan ere izango dela, inongo alazori gabe. Aizu, eta hor pare bat ordua aipatu duzu, arituko zaretela hizketan, horretarako behar askorik ere ez duzu, baina pentsatzen dut, zure mikrofonoetatik jende bat pasako dela, ez? Baina orain txelasai utziko dugu, lagun hartan dagoelako, DJ Bull bat, hor dago. Korrikako protagonistako bat. Bai, DJ Bull izango da horietako bat. Eta gehiago ere bai, nire urbizu etorko zaigu, Inigo Etxezarreta ETS taldekoa, pasako dira baitere Lamiak taldekoak, kontzertua eman aurretik edo ostean oraindik ez dakit, hori ere esan behar, eta gero, irratiko jendea, ez? Estitxu Pinatxo etorreko zaigu, Joarra Izpura bere ere presaioa egiten duen, ez? Hemen izango dugu, gerturatuko gara. Eta beste hainbat ere bai. Gerturatuko gara, Iker, noski baietz. Musika kontu ez hitz egiteko. Hori da, eta musikaz gozatzeko, ez da? Nik uste dut hemen musika izango dela protagonista, eta hori ere, guk ere musikari ematen dioguna, musika guri ematen diguna, dena uztartu, eta ea hemen dagoen publikoari, ez? Tarte goxo bat eskaintzen diogu. Hori da. Pentsatzen dut, gaurko eta gero, Iker, atxeden hartu beharko duzula, ez? Haze astea dela matazunak? Horrela tokatu da, eta atxeden hartuko dugu, gustun hartuko dugu atxeden, baina horrelako gauzetan pozik aritzen gara, ez da. Aurrekoan esatez eri dazuk zeukainara, festa non nian, ez dakit. Egia da. Hori izaten ari da azkeneko guretan, baina, gustura ari gara, lanean ari gara, baina, giroan beti ere errezago egiten da. Oso ondo, Iker, ondo joan dadila, arratsaldekoa, besarkada bat. Beste bat bueltan, eta zuek ere gozatu hor korrika pasatzen den azken minutu horietan. Disfrutatuko dugu, eskerrik asko. Besarkada, gerarte. Goizeko 11 eta 4 goazen jakitera korrika oraintxe bertan nun doakigun, Jon? Esango dugu Donostiatik irten egin dela altzan dagoelako. Altzatarrek keinua, altzatarrek aldarrikatzen dutelako euren independentzia ere. Eta ikusita ze kolektiboari diren ematen, une honetan 2559 kilometrorako lekuko aldaketa ikusiko dugu berehala. Altzan sartu da, herri ametxe ikastolak hartu du lehen lekukoa altzan, herripe auzo batzordeak ondoren, Altzania eta Iralekoen eskutan orain Larratxoko biribilgune horretara iristear dugu korrikaren 22. edizio hau, bertan Altza ikastetxearen parean, ikastetxeko eta institutukoko ordezkariek hartuko dute lekuko hori, herri ekimenaren Altza 21 herri ekimenak hartuko du ondoren, boskotarrak, Altzan oraindik beste 3 kilometro badituzte egiteko, eta handik joango dira gero bide bietara une honetan Altzan beraz, Altza herrian beraz, korrikaren 22. edizio hori, orain azken txampara sartzen, 11 eta 18 minutu dira, zuzenean ari gara kontatzen korrikaren 22. edizionen amaiera, eta azken kilometroak zuzenean ari gara bizitzen, Altzan une honetan, Amurrion aspaldi batean,
dagoeneko aztu dugun egun batean abiatu zen korrikaren lekuko hori. Lehen kontatzen zigun Julenek, ez da badirudila 11 egun, baina 2 hilabete ere kasik eman dituztela. Hori bertatik bertara bizi izan dutenek ziur aski hala biziko dute. Aspaldiko egunak izango dira hasierakoak. Ziur Iban Lantxok ere horrela bizi izan duela egun honi ban. Bakaixo egunon. Komunikazio lantaldean aritzen zara zu, zemuz jondira 11 egun hauek? Oso ondo egia esan, komunikazio aldetik nik esango nuke espektatiba guztiak handitu ditugula. Hola titular bat eman beharko banu, esango nuke hau izan dela korrikari jarraituena. Jarraituena, hori lehentxago bera, ez diegu aipatu Julen Mendizabali ez, baina aurtengoak eukiduna partikularidadetako bat hori izan da, ezta? Zuzenean eta streaming bitartez jarraitzeko aukera hori, eta gutako asko ez da ohera joan aurretik sartzeko aukera hori jakiteko korrika nun zegoen, horrek ematen du, ez da nola baite pultsoa ematen dizu, ez da zer izan den aurtengo korrika? Bai, atzo egon nintzen AEK-ko komunikazio arduradunak eta hitz egiten balorazioa eta egiteko. Eta egon ginen ikusten eta egia dagoendik datuak eta zifrak eta beritugula ikusteko nola da joan den kontua, baina holan kanpotik nik barrutik esango nuke ikusi dela jendea beti izan da, Euskal Herrian beti izan gara oso korrikazaleak, baina aurreko korriketan behar bada gehiago jendeak egiten zuen korrika bere herrian eta behar bada mugitzen zan baina oraingoan ikuste dut jendea egon dela oso gainetik, jendeak bazekien une oro korrika non zegoen, zer gertatzen ari ziren, pasadizo danak oso viral egin dira momentu batzuk, ezta? Eta nik esango nuke hori oso ondo dagoela, eta gainera, hori ezta, orain dago Baionan, orain dago Tafallan, orain dago Donostian. Eta horrek ere nazio ikuspegira ere, ikuspegiari lagunduko dio asko. Sare sozialek noski lagunduko zuten horretan, beste edizio batzuetan ere hor egon dira sare soziala, baina ez dakit aurtengoan akaso gehiago baliatu dira, alde horretatik. Bai, ez dakit konfinamenduan edo ohitu garen gehiago sale sozialak eta bideoak eta olako gauzak ikustera, baina nik esango nuke bai, olako estanda bat izan dela korrika honetan, eta berriro diote, zifrak atera barko ditugu, baina hor dago, egunero jarraitzaile piloa, inoiz izan ez ditugu nahekan saretan eta webguneatan eta hori mugimendu gehien, sare sozialetarako plangintza espreski egin dugu korrika honetarako, aurrekoetan, erabiltzen genituen, baina orain ja plangintza bat jarraituta, eta bideokronikak, eta gurekin karrerara etorri diren edabidekin, eta nik esango nuke, komunikazio aldetik hori dela titularra. Nik uskusiero xamarra ere naiz eta Iban eseri denean begiratu diot, askotan zertzuen, eta prentsa bitakora jartzen duen kuaderno bat, ziur aski orain dela 10 egun berria eta txukun-txukuna egongo zena, oraindik ere bizirik dagoena, zer altxor daude hor Iban? Begira, horrekoan oso kuriosoa da, nire bikoteak esan ziren, hori gorde, ze hori da sekulako altxorra, kilometro, hori esan duguna, ez da, gizten genituen gauzak, eta mena hau geratu da, eta ez ahaztu gero kontatzea, hori, ez da, ez asko, aloko gauzak gero kontatzea konexioetan, eta egonte diren gora berak, eta kilometro bereziak, eta bai, hau da sekulako altxorra, bai. Egesan ez, zorakeria, guk aipatzen dugunean korrika esaten dugu Amurrioti Donostira, eta egunero gure konexioak, gure sartu irtenak, baina Iban, une bakoitza da berezia, eta bereziki korrika egiten duenarentzat, iaia minutu bakoitza edo gutxienez kilometro bakoitza asko ikuspegi zabalarekin eginda alegia, une asko dira, momentu asko dira, eta denek ere, bere garrantzia dutenak. Korrika da, bakoitzaren kilometroa da bere kilometroa, eta korrika da bere kilometroa. Ailegatzen garen eta gu egon gara behar bada 6-8 egun jarraian eta heltzen garen, kilometro batera heltzen garen ikustea aurpegi horiek eta alaitasun hori eta hartzen duguna eta guk batzuetan, eta igual oso nekatuta gaude eta batzuetan daukagu nek aurpegia eta baino saiatzen gara guk ere aurpegi alaia jartzen beraiek merezi dutelako, ez da, lekuko eramaleak, beraien kilometroak direlako. Askotan gainera, lehentxago komentatzen genuen, tokatu zaigunean ez, gara da naizeko eta naiz irratiko kilometroa hartzea goizean goiz, askotan metro gutxi izaten dira korri egiten dituzunak, baina iritsi aurreko momentu horiek eta sentitzen den nerbio hori ez, uste dut hori ezin dela inongo sentsaziorekin parekatu, hori korrikak bakarrik ematen dizu. Korrika bada ez, sentsazioetatik bizi den gauza bat. Bai, hori adibidez aurreko korrikan kanta
kantan, zegoen hor esaldi bat, netzako oso esanguratsua dena, eta herriaren arnasa entzuten da, korrika ailegatzen denean, eta nik uste dut hori dela oso ondo laburbiltzen du korrikan sentsazioa, ez da? Jendeak zer sentitzen duen korrika atorrenean, jendeak eutsi egiten du arnasa, korrika egiten du, eta beti dago, metro bat gehiago, 2 metro gehiago, eta jendeak alduenean beren ritmora, baina jendeak jarraitu nahi du korrikan eta laginak egiten ditu eta horretan jartzen du bere ilusio osoa. Bueno, bada, aurtengoa 22. korrika, ez? Pentsatzen bate pasa diren aurretik. Sentsazioa dugu guk lehentxago ere aipatzen genuen, ez? Furgonetan bertan joan diren kide ezberdinekin. Aurtengoak suposatu duela, ez dakigu oso ondo zergatik, baina nolabaiteko, inflexio puntu bat edo. Ez dakizuek ere sensazio berdina duzuen, akaso izango da urtebete atzeratuta datorrelako, iaz ezintzela ez genolako aukerarik izan korri egiteko, aurten bai, urtebeteko atzerapenarekin, jendea gogoz ere bazegoen, baina nolabait ere suposatu duela horrea, nolabaiteko inflexio puntua. Zuek ere, sentsazio hori duzue? Bai, inoizko korrikari jarraituena izateak hori dakar, ez da. Jendea zain dagoela, eta jendeak badakin non dagoen, eta nondik pasako garen, eta nik askotan aipatu dut, ez da, elkarrizketetan, eta konexioetan, eta aspaldi geneukan irudi hori, ez da, kilometro, hori, ez da, herri arteko kilometro luze horietan, batzuetan jendea eta 2 pertsona igual bakarrik egiten zutela korrika, eta irudi erromantiko hori egun oso gutxitan ematen da, edo nik neuk, korrika honetan ez dut gogoratzen eman denik. Elurpean ere, beti esan dugu jendea herri arteetan ere, korrika jarraituz eta kilometro huts horiek eta romantiko horiek eta gabean egunez dira ematen, orduan bai. Egia da inflexio puntu bat izango dela korrika hau. Gau eta egun, ez? Hori da korrikaren partikularitatea, gau eta egun berdin du zein ordu izan aurrera jarraitzen duela korrikak, aipatu duzu elurraren pasadizo hori. Hor, antolakuntzaren aldetik egontzen nolabaiteko kezka momenturen batean, hemen korrika gelditu egingo zaigu? Ez, inondik inora, eta benetan diot, eta eskua bihotzean, ez da egon kezka hori. Bai, beti bagenekien, hor geldituta, hartuko genituen kotxeak, jarrituko genuna korrika, baino ez. Naiz eta furgoneta gelditu, korrika ez da gelditzen, eta ez dugu inoiz esan beldur hori. Berala jarraituko dugu, Iban, korrika, nundi doa jon? Balen aurreratu egin gara, probintziakoa gara, eta Donostiko kale guztiak ez ditugu ezagutzen, eta ordutik egin asma bat dugunez. Barkatuko gaituzte. Ez gara iritsi oraindik Altzara, Intxaurrondon dagoelako, oraintxe Zulozarreko lekuko ikusi dugu, Jon Troitiño presoaren senidek eramandu dutelako ikusi dugu lekuko hori, Izbe auzo elkartearen eskutan orain lekukoa, eta berehala, oraintxe irtetzen ari direlako Asuntzion pareko bus geltoki horretara, eta bertan Euskal Herria 11 kolore ekimenak eta migrazio eta asilo zuzendaritzak hartuko dute lekuko hori, beraz Intxaurrondoko azken metroak egiten une honetan, eta hortik behin kilometro horiek eginda sartuko da korrika Altzara, beraz Intxaurrondoko azken txampa une honetan 2500 eta 57. kilometroan sartuta korrikaren 22. edizioa. Badoa, porka beraz, bulebarrerako bidea eginez korrika, gogoratu dezagun, Pelileko Nalankidea justu bulebarreko azken metro horietan dela paso eskatzen digu hain justu, kasu honetan Donostiko egunaren antolatzaile izan den, azken egunaren antolatzaile izan den, Luis Intxausperekin izan da. Luis Intxaspe, egunon? Kaixo, egunon. Gaurko eguna askegun berezia da, zu baitzara azken egunaren antolatzailea. Imaginatzen dut gaur goizean goiz esnatuko zinela, ez da? Bai, goizean goiz esnatu naiz, ni berez Astigarragako euskaltegin naholakot, Astigarragako AEKak lekuko hartzea zuen goizeko 6:20, beraz, lehenengo korrika egin dut, Astigarragan, euskaltegikoekin, ondoren Hernanin, ni Hernaniarra bai naiz, eta gero Donostia etorri naiz azken jaiaren, azken antolaketa lanak egitera. Ikusi dugu, goizan goizetik, hemen daudela bolondresak, Donostia erdigunean, zer nolako lanak egin dituzue? Hilabete askotako lanaren ondorioa da, askotan esan auzolan erraldoi baten ondorioa dela gaurko jai hau. Eta, egin deguna da Donostiko eragile ezberdinekin hilabete batzuk pasaitugu egitaraua osatzen, gaurko
gune ezberdinetan disfrutatu ahal izango dugun egitarau zabaletan itzoi prestatzen, eta azken aste hauek ja azpiegiturak eta gaurko jairako azpiegiturak eta antolatzen. Bueno, hilabetetako prozesua, intensoa, baina, bueno, espero ezagun gaur Donostira hurbiltzen den guztiak disfrutatu ahal izatea. Gaurko egunean zer topatuko dugu? Bueno, gune ezberdinetan banatuta dago egitaraua, adin guztitarako egitaraua osatzen saiatu gea, anitza, orduan, bueno, badago aur eta familientzako gune bat alderri ederren, eta bertako ekintza gehien bat aurrei behirakoak dira, iratxoen emankizuna, pirritx-porrotx eta manimototxen emanaldia izango dugu, tailerrak izango dituzte aurrek, gero badago hemen bulebarren badaude, hainbat erakusketa eta bukaera izango da, ordu bat erretan egunean behin partida izango dugu, eta ondoren kontzertuak izango ditugu hemen, Alarma Morea eta ETS ere, naiz gunean daukagu? Naiz gunean, hori da. Bai, kontzertuak baude gune diferentetan, kaian ere badago, bertsolari, dantzariak, bertsolariak pixkat euskal gunea da, kaiarena, bertsolariak, dantzariak, Olaz Salvador eta Berbena, eta Zuloagan esan dezun bezala naiz gunea dugu. Eta naiz gunea da, nolabait gazteen gunea edo, ez? Donostiko eragile ezberdinekin sortutako gunea, bertako emanaldiak dira Donostiko gazteek sortutakoak, elkarlanean sortutakoak, kontzertutan lehenengo bitaldeak Lamiak eta Mugan ere Donostikoak dira, eta gero ETS-ren kontzertu izango dugu amaitzeko naiz gunean, bai. Telefonoak jota dituzu, zer galdetzea izute? Denetariko, haingo dei guztiak dira, hau falta da, bestea falta da, honekin zer egin behar da, hau nun dagoen, azken momentuko olako zalantzak dira. Baina, orain arteko lana egina dago, gaur ja, arazo handiren bat ez bada sortzen behintzat, dena pres dugu eta jende hurbildaia disfrutatzera. Korrika, 22. korrika oso emozionante izan da, uste Euskal Herriak behartzula, gogoa bagendula, hori lehenagotik ere sumatu genuen, baina gero korrika hasiera izan zen neguarekin, neguan hasi zen eta gaur udakin bukatuko da, ez? Eta ikusi ditugun irudiak eta jendetzak, gaur espero ezaguna maiera polikia izatea ere bai. Eskerrik asko Pelilekon lankideari, eskerrik asko Luis Intxausperi ere bai, korrikako azken egun honetako antolatzaileari. Iban aipatzen zigun, berak gaur eguraldia apartekoa atera zaigu, korrika oso jendetsua izan da, eta Donostiko azken ekitaldi hau ere hala izango dela dirudi, ez? Bai, gogoan dut aurreko korrikan, 17. Donostin eta amaitu zenean, jendetza bildu zela hemen bulebarrean, eta orain gorako espero dugu jende gehiago biltzea aurrekoan baino. Eta ez dakit jende gehiagi izango den egia esan, apurtxo bat beldur puntu hori ere badugu. Izan dadila dana, ez da, beldurre hoien esperoan edo. Gaude ikusmiran, azken mezu hori nork idatzi duen, nork irakorriko duen, pentsatzen dut horren inguruan ezin diguzula ez aurreratu. Naiz eta zerbait esan nahi, ezingo nuke, nik neuk ez dakit nork idatzi duen mezua. Eta benetan diot. Ni naiz komunikazio arduraduna eta ez dakit mezua nork idatzi duen. Hori Asierra Mondok aipatu zigun, korrika abiatu zen egunean, okeres banago 5-6 pertsonek ezagutzen zutela eta etzela zirkulu horretatik ateratzen. Hori da modu bakarra ez, sekretu hori mantentzeko, azkenean bestela hori dakienak zaila da horri ustea, holako sekretu. Bueno, zaila jakinez gero, utxiko nioke sekretuari, baina benetan nahiago dut ez jakitea. Hala errezago. Hori da. Iban Lantxo, disfrutatu gaurko egunaz, eta lehentxago Julen Mendizabalei hala esan diogu, gaurko egunaz disfrutatu, bihartik aurrera deskantzatu. Hori da. Bihar daukagu valorazio prentsa horrekoa, baina baina hortik aurrea deskantzatuko dut. Eskerrik asko zuei, egin duzuen jarripenagatik eta laster arte. Eskerrik asko, Iban. Korrika non dugu, Jon? Orain bai altzara sartu Herri Ametxe ikastolaren eskutik, 2558 kilometroan, eta hor 2562 bitartea lege hurrengo 4 kilometroetan, altzaren kilometroak izango dira, eta
azken aurreko tartea ez, altzatik bide bietara egin ostean, azken kilometroetan sartuko ginateke, kilometro nazionalak edo deitzen direnak, alegia orain arteko tarteetan tokian tokiko lekukoak izan dira, eta azken kilometroak 2564tik aurrera kilometro nazionalak izango dira, horre Txerat eta Sarek hartuko dute lehenbizi, gure eskuren eskutik urrengoa, UEU, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkartea, Euskaltzaindia, Euskal Herriko ikastolen elkartea, gehiengo sindikala, alderdi politikoak, udalbiltza eta UEMA, ekimen, kontseilua, eta azkena AEKaren kilometro hori, aurrera eraxago esango ditzugu, AEKaren kilometro hori nork eramango duen, hainbat eskutatik igaroko baita. Eskerrik asko, Jon, esango dugu une honetan, apur bat intimidatuta ere aurkitzen garela, gure bizkarrean dugulako pantalla handia, eta hemen erakusleioan bestalde, jende anitz begira, Esango dugu, Ainara, ez daudela guri begira, pantailara begira daude. Gu parean gaudelako, irudituz altzaigu guri begira daudela, baina ez pantailara begira daude. Bueno, esango dugu, antolakuntzak hala esan da, jendea haunitz dagoela gaur, korrikaren egon dela 11 egunetan, eta gaur ere noski egon dela dagoela lanean korrikako azken emankizun hauek bide honean edo atera egitezen, hain justu, Pellileku ona lankidea horetako batekin egoteko aukera izan du, Amaia du izena, eta gaurko egunean petoak eta txapak saltzea egokitu zaio. Beno, Amaia, hemen ikusten zaitut zure lagunekin petoak eta txapak saltzen, jendea erosten du edo? Bai, animatzen ari da jendea egia esan, hola oraindikan espero genuen jende gutxio, baina jendea badabil petoak eta txapak erosten. Aurten gainera, petonetarik ez dagoen, orduan, aurten petoa lortza ere zerbait preziatu izango da, ezta? Bai, altxor moduan ikuste dute askok eta erosten ari dira egia esan. Zuek nola bizi duzuek korrika? Jo, egia esan unkituta daramagu egun guztia, hasieran Antiguotik atera gera, Grosaldera jungera, eta hain zain gaude ea noiz iritsikoen lekukoa. Gozatu korrikaz. Mi esker berdin! Oreka ez galtzeko oinarri sendoa, hause da gure leloa, posiblea da klik aldatzea, elkarren artean konektatzea, praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, lantalan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean, zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible. Goizeko 11 eta 35 minutu, Zurrioloko pasabidea jendez lepo, ari da apurka, Donostiako bulebarra jende zinguratzen, danak zerbaiten esperoan dira, ian noiz egiten duen korrikak onerako sarbidea. Esaten ari gara, korrikaren baiten jende askok eta askok egin duela lan, gu ere aritu gara egunez egun jarraipena egiten korrika nun zegoen, eta eguneko jarraipena egin duen horietako birekin hitz egiteko aukera izan du, Jon Telleria lankideak. Korrikaren begiak ere izan dira, Hamaika telebistaren irudiak, bai naiz irratiarentzat ere bertatik jarraitu dugulako, eta irudi horiek eskaintzen eta korrikaren berri ematen, udan Arbeo eta Iraia de Urreta izan dira kexo, egun hon bioi? Bai, egunon. Bueno, nolako izan dira egun hauek? Gogorrak alde batetik, baina izugarriak baita ere, ikusi dugu ume, gazte eta helduen ilusioa, eta Euskal Herri osoa zeharkatzea, eta nola eskuz-esku joaten den lekukoa Euskararen alde ikaragarria izan da. Korrika inoiz zain bertatik bizi gabe, suposatzen dut, ezta? Bai, benetan berezi izan da aurtengoan ere kasun lehenengo aldia izan da ez. Korrika 11 egunez jarraitzeko aukera izan detena eta hunkigarria eta emozio kudeatzeko batzutan zaila, oso altu batzutan gero oso hunkigarria da eta benetan berezia lekukoa eramaten duna hain zoriontsu ikustea, baino atzen doazen danak eta euskara nolatu hori horrela aurrera eramatea eta Donostiraino lekukoa ekartzea, benetan hunkigarria eta oso emozionala. Orain, Amurri oraino zuen buruan zer dago? Ez dakit 11.000 irudi suposatzen dute, ez? Milakan ikuste dut gainera, esperientzia bai, bizipenak, ikaragarrizkoak bizi ditugu. Atzetik oso urrun ikusten dugu Amurriokoa, 11 egun izan baitira eta luzeak, oso intentsoak izan dira, izugarrizkoak, eta ezin da esplikatu, bizi behar da nik uste dut korrika. Gainera hori kanpotik ikustea, korrikalari bezala eta gero furgonetatik, kasetari bezala ikustea, beste mundu bat da.
bai, beste ikuspuntu bat, eta esaten duna, ez? Oso desberdina da, eta Amurrio, oain jarri pentsatzen Amurrio, eta hain urrut ikusten dut, ordutik, hainbeste bizipen eta hainbeste kontu eta pasaudia erditik, ez? Bai eguraldik esaterako, elurra izan genula lehenengo gunetan, eta gero berantz fundala, edo lurralde zenbat aldatzen den korrika, ez? Askotan komentatzen genuen, bai Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan edo eta Nafarroan edo Ipar Euskal Herrian, ez? Oso desberdina dela korrika eta bai korrikalari. Ze bertan euskarari eusten diote, baina borrokatuz. Eta hemen igual ez daola behar hori borrokatzeko oso normalizauta gurean daukeulako, eta han oso Euskal Herrian islada oso desberdina da lurraldez lurralde. Ez, erresistentzia giroa nabarituko zen, ez, leku batzuetan, ez? Bai, hala da. Euskal Herriko, adibidez Nafarroan edo baita atzo esaterako Baionan, topatu genituen erdibideen, Euskal Herri osoko herritarrak, eta pozgarria baita ere, Euskal Herri osoan zehar, korrika jarraitu dutela, ez bertako herritarre bakarrik, baizik eta Euskal Herri osoan, zabalpen handia izan dula korrikak. Gainen ikusten dut egian aipatzekoa, Bilbon, korrikalari asko batu zirela korrikara eta ikaragarria izan zen, baina Maulen edo Donibane Garazin edo Iruñean edo Riberan, gutxiago izan arren, haiek oztopo gehiago dituzte euskaran eta uste dut niri gehiago unkitu zidan adibidez Mauleko korrika edo Bilbokoa baino, ez? Jende gutxiago parte hartu arren, uste dut, izugarrizkoa izan zela, eta... Gainera, asko, harritu gintuen, asko gaztek eta aurrak batez ere, eta esatea genuen eskaue, euskara bermatuko dutenak etorkizune, eta zein pozgarria dan, horren beste aurre eta gazte ikustea, eta helduk ere bertan zeuden, baina adibidez Maulen komentatzen genuen denak, gau partera 10 aldera edo pasautzen gauen, eta esaten genuen, ostras, danak dira gaurrak, gaztek, eta zein pozgarria hori. Eta aipatu dugu, Ameka Telebistak ere zuzenean eskini duela korrika guztia, zuek ordean noski gero egunero zuen kronikak egin bertzen dituzten, nola aukeratzen da egun batean zer sartu behar den kronikan, ze ez da erreze izango, suposatzen dut, gauza askoren artean aukeratzen ere lanak izango zen dituztela, ez da? Beno, apurtzu bat izan da, oso zaila izan da, baina joan gara minutu, ordua, eta herri, alik eta herri gehien bizitatzen, alik eta herritar gehiagorekin hitz egiten, eta hori adibidez guk ez genuen SBs prestatuta, joan gara bertara, hitz egin dugu haiekin, eta egia da, korrikan oso erresa izan dela, elkarrizketak lortzea, azkenean, harrerarekin batera, euskara asko hitz egiten da, korrika giroan eta orduan, jendeak gustora erantzuten zituen galderak, eta izugarria izan da, eta postasunez gainera, ez da? Bai, korrikalarien aldetik behintzat, harrera bikaina egin digute, eta beti prest erantzuteko, edozein tokitan, edozein herritan, beti prest, eta topatu ditugu erdibideen hainbat herritar, edo eta elkarte, talde, denetarik, eta momentukoa, eta egia esan, oso ondo jundala iruditzen zaigu behintzat, horren beste elkarrizketa, eta herritar lortzeakin batera. Bueno, eta galerarik zailenarekin amaituko dugu, momentu bat aukeratzeko eskatu ezkero, asperena da, inori galdetuta gaur beste gonbidatu batzuk ere asperena da, lehen erantzuna, zaila delako. Venga, bat baino gehiago esan aldituzu. Batetik nire herrikoa, ez da? Gainera nire herria ez da oso euskalduna, eta jendetza bildu zen, baina... Zein da zure herria? Plentzia. Eta, baina bestetik agian ni Mauleko irudiekin gehituko nintzateke. Maule izan zen ikaragarria. Bai, edo eta baita ere beste momentu oso puntuala eta denen hautan izan dena, ez? Elurra gauez, elurran dia, ez? Mara adizunen, furgonetak aurrera ezintzunen horren besteko indarra korrikalarien aldetik, eta aurrera entzula korrikak ez baitu ezer gelditzen, ez? Eta bai, izan liteke hori, edo eta aurretik aipo bezala Nafarroan eta Lapurdin Nafarra beran eta Siberon ere, zenbat zer nolako indarra, ez? Bertan batzen zena. Lanak amaituta gaur? Gutxi gora bera, orain lekukoa eramar dugu. Nun da dorkizue, lekukoa? Hementxe bertan. Hementxe bertan, oso ondo, zuzenean kontatuko. Ederki, eta gero jai pixa da, bai. Disfrutatzeko garaia eta baintza gaur, bai, baina guraldiak lagunduta. Mil esker, enduzen lanagatik eta eskantzatu, eta gaur ondo pasa. Mil esker zuei. Gero arte. Itzekin
Amabiak laur den gutxi jotzear ari gara gerturatzen apurka 12:30 badakigu atzerapen zertxo baitekin, Alde Zaurretik kontatu digulako Jonek atzerapenarekin datorrela korrika, baina bidean da, ez? Bai, altzan maldan gora, hau ere ez da, nauzorik lasaiena alde horretatik, eta ikusi ditzakeguna, bueno, txikienak, kasu honetan lekukoa ematen, oraintxe lekukoa aldaketa, 2560 kilometro horretan, altza herri ikastetxeak zeraman lekuko hori, eta altza, 21 herri ekimenaren eskutan utzi dutena, altzan beraz bide hori egiten une honetan lekukoa, korrikaren lekukoa, 2560 kilometroan, eta orain bai esan genezakela, azken txampan, azken 15 kilometroak, azken 15 lekuko aldaketa horiek, bueno, lekuko aldaketa gehiago izango dira, kilometro bakoitzean bat baino gehiago sartu behar izan dutelako, azkenean horrenbestekoa da korrika honetan parte hartu nahi duen jende kopurua, kilometroak txiki geratzen direla, eta kilometro bakoitzeko lekuko aldaketa dezentekoak egin behar izaten dituztelako. Beraz, altzan orain bai, esan genezake, bueno, azken txampan, azken altzako, azken 2 kilometroak edo egingo dituztela, eta hortik EITB aldera, bidebieta aldera barkatu egingo dutela, EITB-koa, aipatzen genuen, lehen lekukoa bidebietan EITB-ren eskutik izango delako, bueno, maldan bera orain, altzatik bera dator korrika, eta bueno, goizetik esaten ari garena, jendetza ari da batzen, eta ez pentsa korrika geldi doanik, eta horrek ere noski, doan abiaduran muga batzuk jartzen ditu, edo nork ere ezin du jarraitu korrika honen erritmoa, goizetik Donostitik nahiko bizkor dabil, ordutegiz atzeratuta dabilelako, eta lare izugarrizko jendeak ikusten ari gara, auzo, une honetan Donostia bueltan ikusten ari garena ikusgarria, hitzekin lelo horrekin korrika batzen ari den jendetza, eta errepikatzen dena, eta benetan gure entzulei ere esango diogu alba duten naizen ikusi ere egin dezatela irudia, ikustekoa delako, zer ilusio aurpegi, planoa ez da motze gertukoena izango zuzeneko irudi horrena, baina nabaritzen da urrutira, eguzkia bai, eguzkiaren brillo ere izango da, baina jendearen aurpegi alaitasun hori, zoriontasun hori, eta lehen Iban Lantxo AEKako komunikazio ardura honak ere aipatzen ziguen, kilometro bakoitza dela norberarena berezia, eta ikusten dugu lekukoa norberak hartzen duenean ilusioa berpiztu bezala egiten dela, azkenean norberak hartzen duena oraintxe ikusi dugu beste lekuko aldaketa bat, boskotarrakek hartu duen lekuko hori, eta ikus ditzakegu bi oso adin txikiko aur lekukoa eskutan dutela, eta horrek inguruan sortzen duen ilusioa eta poza, altzan bera korrika orain azken kilometroetan sartuta, eta lehen unetik amaieraraino lekukoz lekuko, pixkea bat ikustea aski da, bere ilusio guztia guri ere barruraino sartzen zaigu, eta hori ikusten ari garen une honetan, esanakoa, altzatik bidebietara bidean korrika azken kilometroak egitekotan. Dator beraz, korrika helmugara bidean, hementxe izango gara kontatu esan dizuegu, ekitaldiaren azken mezu hori kontatu bitartean, guri lan egitea egokitu zaigu, ez gara bakarrak. Euskal Irratietako kazetari, Intza Arrietarekin ere izan da, Peli Lekuona lankidea. Intza Arrieta, Euskal Irratietako kazetariarekin nago, gaurkoan, zer moduzko eguna espero duzu? Egia esan nahiko goiz etorri gira autobusarekin, Basusarriko ikastolatik autobusa antolatu dugu, eta momentu zongi nahiko lasai dago ikusten da jendea hurbiltzen, eta egiten duen eguraldiarekin ustez gaurko eguna mundiala izango da. Gaurkoa beste giro batean, festa giroan, baina atzokoa sekulako lan orduak sartu zen dituzten, ez da? Bai, gero ohitura dugu beti egia da hori da, gure Euskal Irratiek duten sarma iparraldeko kilometroak denak segitzen ditugula zuzenean, eta entzuleek urtetik urtera hori espero dute ere, itxoiten dute, segitzen gaituzte, orduan egia da hori gutxienez ongi egiten saiatzen garela. Atzoko eguna pixkat eromena izan zen, baina egia da jende asko ibili ginela lanean, eta da aldi berean eromena, estresa ongi egin nahi duzulako, eta beste alde batetik emozioen nahasketa bat ere, hainbeste jende ez dakit aurreko urteetan, hainbeste ikusi izan dudan herri txikietan ere, ez Baionan eta bakarrik, baina pasatzen zen toki guztietan, eta egia da horrek pilak berriz kargatzen dituela, oso gustora ibili ginen gu ere.
Azkenean, kazetari bezala ere, gogoko egun bat izaten da, korrika bezalako albistea emateaz da. Bai, hori da, eta gero egia da guk iparraldean guk Euskara hutsean lan egiten dugu, baina egunerokoan ez da beti erresa, eta euskarazko elkarrizketak egunero egitea kostatzen zaigu, eta orduan olako momentuak guretzat oso garrantzitsuak dira, eta ematen digute kriston indarra lanean segitzeko eta gure egin beharrak egiteko ere. Mami eskerrintza. Zergatik. Ikusmina une honetan kursaleko pare honetan dugun estudioetan, esan dizugu lehentxeago pantalla handian ikus dezakegula korrika 1 euro nondoan, eta hortxe ikusten dugu. Jendean hitz erakusleioaren bestaldean pantalla horri begira ikusmina handia delako korrikaren inguruan jakin nahi dugu. 1 euro nun dagoen korrika horretarako aukera ere eman du aurtengo korrikak YouTubeko streamingeko esango dut, zuzeneko seinale horrekin, ez da, Jon? Bai, ala da, eta une honetan, esango dugu berriro, ez direlari guri begira, baizik gure atzean dagoelako pantalla atzar horretan zuzenean korrika ikusteko aukera, eta hor ikusi dezakezuen, naizen bidez jarraitzen ari zaretenak zuzeneko emankizun hori, eta jendea begira nun dator, izan ere 12 minutu besterik ez dira pasa eguerdirako, eta 12 minutu hauetan, esan genezake, 12 minutuan ez dela iritsiko, oraindik bidebietako itzuli guztia egiteko duelako, eta jendeare horrenbesteko jendetza batuta, nahiko lan baduelako korrikak aurrera egiten, eta azken metroak zaila da, azkartzeko, beste herri batzuetan egiten dute agian azkartu, ordutegira lotzeko, kasu honetan zaila izango da hori, altzako azken metroak ikusten ari gara, kasu honetan, Arantza eta Amaia izango dira uste dugu, Herrerako tren geltoki horren ingurutik ikusi ditugulako pasatzen, eta euren izenan dutelako kilometro hori, altzako azken metroak, eta orain bai bidebietara sartuko direla berehala, eta bidebietan egindako 2 kilometroen ostean, azken txanpa, hasiko litzateke kilometro nazionalen bidetik. Jendetza batuta Donostian korrikaren baitan, Euskararen aldeko mezu horrek baitu gaitu korrikan zehar, baitu gaitu gaur guztiok Donostian, esango dugu batzuek, mundu grisa edo marraztu nahi digutela, baina gure bezalako herriek badute horren aurkako sendagaia, tokikotasuna eta zer tokikoago, norbere hizkuntza propioa baino. Gure artean dugu, Solena Gaenadon, ez dakit ondo esan dudan abizena. Ongi da, bai. Egunon, Solena. Egunon. Zure hizkuntza propioa ez da euskara? Ez da bretoiez. Zu bretoia zara, nongoa zara? Ni nanteskoa. Nanteskoa, baina primeran egiten duzu euskaraz? Bai, ikasitut jaz barnategi batean foruan, eta hori 4 hilabetez, eta gero geratu naiz Euskal Herrian praktikatzeko. Gaur egun Euskal Herrian bizi zara? Orain nago oporetan, baina Bretañan bizi naiz orain. Eta nolatan euskara ikasteko jakin hori edo? Ni bretoiez hitz egiten dut, eta goretako euskara da pixkat adibidez bat Euskal Herria. Hartu dugu hemendik korrikaren adibidez, egin dugu Bretañan redadek deitzen da, eta horrelako gauza daukagu Euskal Herriarekin harremanak, eta nahi nuen jakin pixka bat nola egiten da hemen, eta orduan hizkuntza ikasi da logikoa. Zer da, lehen aldia korrikan parte hartzen duzula? Ez, egon niz Baionan, eta Gasteizen ere bai. Eta aurtengoan okerrez banago puntu ezberdinetan korritu duzu, ez? Okerrez banago? Aurten, bai, egin dut Garatzin, heldu niz astelenean, eta zuzen joan naiz Garatzira, korrika egiteko, gero Baigorin, eta egin dut ere Usurbilen. Eta gaur Donostian. Eta gaur Donostian, bai. Eta atzo ere bai Oiartzunen badago Bretañako talde bat, etorri ziren hori korrika egiteko, eta erosi zuen kilometro bat Oiartzunen, orduan goizeko 3etan korrika egin genuen. Gutako edozenek baina gehiago korri egin duzu orduan, ez dakit Jonzu, baina nire kasuan bai bintzat. Nik ere egin dut, Elgoibarren, Bizi bai naiz, Idiazabalen bertakoa bai naiz, eta gaur Donostian lanekoa bertan genuelako. Aipatu duzu, Bretañan ere bada, korrikaren antzeko egitasmo bat, nolakoa da, zein dardu, ze bide egiten ari da, berrigoa da, asko ez dela hasi zen, ez da? Da 12 urte darama orain, eta egiten dugu hemen bezala, orain 9 egun egiten dugu, eta hemen bezala egunez eta gauez korrika egiten dugu, eta hori Bretañara joaten gara, eta bai, berdin.
Eta zein da hizkuntzaren egoera, zuenean, zuen hizkuntzaren bretoiaren hizkuntzaren egoera, bizi berritze prozesua, ari da indartzen, ez, zebe... Ari da indartzen, baina pixkanaka. Ez daukagu, orain ez gara hainbeste, baina, gutxi gora bera handitzen da, eta espero dugu igoko gara. Hori, molak legearen kontuarekin da oso izpide izan dugu, besteak beste grafiaren inguruan sortu den einearen edo apostrofe horien inguruan ere izan den eztabaidan, Bretainatik abiatu zen borroka baten bueltan sortzen delako, ez, ekimen guzti hori? Bai, egia, baina orain, ez dakigu nola izango da, molakekin zerbait irabazi dugu, baina orain borroka behar dugu berriro eta beste gauza, bretoiez ez da ofiziala, Frantzian, orduan hori, da beste hizkuntza, baina estatua ez du onartzen, orduan zaila da pixkat. Bada bidea egiteko ez da. Hor, okeres banago, hezkuntzan ere bere bidea egin izan du, ez? Bretoiak, diuan eskolak ez? Bai, diuan hori redadekekin irabazten dugu dirua eta erdia badoa diuanera. Eta beste erdia badoa proiektuaren zat aldatzen da urtero eta hori, baina diuan daukagu da ikastola bezala iparraldean, baina da elkartea bezala, ez da estatuaren ikastola. Eta adin guztietarako aukera dago eskola hauetan ikasteko? Bai, aukera dago, eta gero unibertsitatean ere badago kurtso bat bretoiez. Pentsatzen dut, noski, bizi izan duzu korrika hemen, bizi izan duzu redadejan, bakoitzak izango du bere berezitasunak noski, ez dakit zertan diren, ez dakit ezberdinak edo nola bizi dituzunzuk. Hemen jende asko badago eta emozionatuta egon gara, eta gero hori jende hemen gehiago badago, baina gero ontzekoa da, ere giroa beti dago zerbait ontzekoa. Hemen kontatzen genuen ez azkenean, aurtengoak bereziki balio izan dula nolabait ere herri elkartzeko, kasu honetan euskararen baitan, pentsatzen dut bertan erala izango dela. Bai, guk egin dugu jazz korrika ere redadek Bretañan, baina ezin genuen gauez korrika egin. Pandemiaren gati, pentsatzen? Bai, hori da, izan da tokedekeda zaietan, eta orduan bukatu genuen zaietan etxera, eta hurrengo egona korrika berriro. Eta orduan aurten izango da bereziki ere beriz egin normal. Aizuzuk, euskara ikasteko apustua egin zenuen, bazenuelako ez, nola baiteko, ez dakit, jakimina edo gauza bat jakimina izatea da, baina beste bat horrelako hizkuntza bat ikastea, ez? Bai, hori interesgarria zen, sentitzen da jendea bretoiezekin ikasten denean, eta horrela ikusi dut pixkat nola da beraientzat, eta oso interesgarria da. Inguruak zer esaten dizu? Euskara ikasteko autua hartu zenuenean, zer esaten dizu inguruak? Dena pixkat posten eta horrela harremana indarragoa ukaitea hemengo jendearekin, askotan jendea oso pozen dira, eta baina gero arituta ere, baina... Esan duzu forun izan zinela ez, barnetegian, lapurterazko ikutuak ere ikusi dizkizugu ordea, hizketa egiterakoan, euskalkiekin ere izango da ez, horre deno dugun asmasa, eta ikasten hasitazuk ere izango duzu ez. Gero iparaldean egon naiz, eta orduan hartu dut pixkat, hango euskera ere. Bretoiak ere okerrez banago baditu, ez da bere, euskalkiak ez dakit nola esaten da? Badago ere, Bretoia badago Bretañan 5 provintzia, eta bakoitza badu bere berezia ere, baina eta badaukagu batua ere Bretañan. Ikastolan ikasten da batua. Gutako, hemen ari gara, erakusle joan bestalde, Andoaindarrak... Ainararen afizioa pasaberri da eta normala da, pixat, distraitzea. Hori du, hemen parez pare erakusle joan handi bate izateak. Hemen, esatera nindoan, hemen Euskal Herrian bizi den, baina jende askok, baina autu garrantzitsuago bat hartu duzuzuk euskara ikastea. Hemen badira, ez urteak eta urteak hemen egin da ere, euskara ikasten ez dutenak. Zentzu horretan, ez dakit zer mezu edo nahiko zenieken esan?
Euskara ikasi aukera polita da, harremana bereziki ukatea jendearekin, eta hori oso polita da eta oso atsegina, eta orduan egin behar da. Hor badago mito bat esaten dutena euskara ikastea oso zaila dela, zu hortik pasa zara, zer esango zenuke? Badago logika bat, ni ikusten dut bretoiesekin, bretoies zailagoa da, eta euskara badu logika bat, eta orduan ez da hain zaila. Logika hori harrapatzen ez da. Bai. Pentsatzen dut gaurko eguna Donostian emango duzula, ez? Bai. Disfrutatzeko gogoz? Bai. Solena, eskertzen dizugu izugarri gurera gerturatu izanagatik, batez ere euskara ikasteko egin duzun autuagatik, eta disfrutatu gaurko eguna. Mil esker. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara adinako askatasunaren aldeko itxaron. Euskal Herritik mundura, eskua emanaz elkarri, bideak direla gure lotura, urratsak direla gure oinarri, bagoaz korrika, elkarrentzuna zekar ulertxera, bagoaz korrika, euskara eman da elkar bizitzera. Eguerdiko 12ak eman berriak Donostian gaude, korrikaren azken metroei jarraipena eginez kontatu dizuegu saioan zehar gaurkoan Jon Garate lankidea korrikan bertan, barruan, korrika eginez izango zela, goazen bertara? Hau bainara, hau baion, hau pentzuleo, hemen txegara intxarrondik gurura etorri naiz, atxeden pixka bat hartuta eta itxaroten ari gara, ze badakizue ate horietan hori da. Atzerapen pixka batekin dabil eta hemen txari gara itxaroten eta hemen ditut bi korrika egingo dutenak, segurazki nongo zarete, Ni bertakoa, ategorretakoa. Ni Treber Grosekoa. Eta, nola sentitzen da bat, hemen azken txampa honetan, gaina giro honekin eta jendean da nabildu da, eta... Ja, guztiz naturaltzat hartzen dugu, gorputzek eskatzen dugu, goizean goia prestatzen hasteko bai. Eta hori oso positiboa dela uste dut. Zure gogotxu. Gogotxu, gainera urte asko korren gabe, gainera hau ere atzeratu zuten pandemiaren gatik, eta orain gustora eta eguraldia lagun, prest. Eta bukeraraino ez dago nekerik gaur, edo ze martxa? Zati bat egin dut, 3 kilometrokoa da, eta orain bueltan berriz hartuko dut, baina orain bizikletan, Bizikletan, Eta gero pentsatzen ezagunak eta lagunak hanbukaren egongo diela, eta atxalde pasa egingo degula, espero dut. Gaur egitaragoa zabala da, atxaldea kontzertuak eta gaude, bertara gerturatuko zarete. Bai. Eta, nik animatuko nuke euskeraz motel dabiltzanak ez dakitenak bihar bertan ja euskaltegian apuntatzeko. Bestela zertarako aigea korrika egiten, Bai, hortxe dago petizioa, zuk ze martxa duzu gaurko, atxaldean kontzertuetara joteko asmoa, edo? Lagunekin hortik bazkaldu eta gero dauden kontzertutara, eta goen egitara alde guztira jungo beha. Ederki, mila esker, ea iristen den eta goztatuko dugu gainera hortxe testigantza batzuk eta hementxe ari gara itxaroten.
Eskerrik asko, Jon, badoa apurka amaierara heltzen, Jon. Bai, ategorriten esan dut dagoela Garatezain, esango diogu Laister iritsiko direla bere pare horretara, izan ere bidebietan buelta ematen ari da dagoeneko korrika, 2562 garren kilometro honetan, bertan eite beren pare bate kilometro, eta segidan Izane Maren eta Lurrek hartuko dute lekukoa, eta hortik ja bai, azken kilometroa izango da bidebietan, eta bidebietan kilometroa hartuta korrikak azken amaierarako bulebarrerako bide hori hartuko du, eta hortik aurrerakoak nazio mailako eragilek hartuko dituzten kilometroak direlako. Korrika beraz orain bai esan genezake azken txampanera bate burubelarri sartuta dagoela, bidebietako bide hori egiten ari delako. Azkenean ez dago horren atzeratuta esango dugu, ez dakigu nun, baino dezente aurreratu dutela esan genezake, izan ere, inguru horretan, ez dakit edo agian kalkuluetan ere sartuta zuten, hor pixe bat atzeratuko zenaren kontu hori edo, izan ere, 5-10 minutuko atzerapenarekin soilik doa ordu honetan korrika, orain dela ordu erdi edo esan dugu dezenteko atzerapenarekin zegoela, nunbait aurreratu dute ibilbide hori, edo bestela kontuz okerrera ibili algara, ze Donostiako kaleak ezagutzen gaur behin baino gehiagotan hanka sartu dugulako, baina esan genezake zuzeneko seinalean ikusi dezakegula 2562 kilometroa dela, hori bidebietan kokatutako kilometroa dela, orduan uste dugu zuzen ari garela behintzat, begira oraintxe lekuko aldaketa hori, Izane Maren eta Lurren, ez, hau Blas eta Gregorioren nahi izango da suposatzen dugu, begira gaude, kasu honetan pixka bat mantxatuko den kilometroa, bai, 2563 kilometroa da, kasu honetan, adinan oso nagusia den pertsona baten eskutik, Blas eta Gregorioren kilometroa kasu honetan, 2563 kilometro hori, Julio Urquijo parean, ikastolaren, eskolaren parean hartu duten kilometro hori, korrika orain une batez oinez, lekukoa daramanak ere korrikarako, adinik ere ez duelako dagoeneko, momentu unkigarriak bizitzen ari gara, korrikako denak txaloka, lekukoa daraman Blasi kasu honetan bere babes hori edo ematen, eta familia giroan egin dute lehen pausoa, eta orain gaztexiagoek edo hartu dute korrika jarraitzeko, metro batzuk egin ditu oinez korrikak, orain bai, abiada bizian berriro ere korrika helmugara begira, eta azken kilometroak, 2563 garren kilometroan korrika sartuta, gogoratu urrengo kasu honetan 5 bat lekuko izango dira kilometro horren barruan, eta kilometro hori amaituta kilometro nazionalen tarte izango dela bulebarrera begira jarriko dira, beraz Laister iritsiko da Jon Garate lankidea dagoen une puntu horretara, eta hortik aurrera Garaterren laguntzarekin ere jarretu dalko dugu korrikaren amaiera hori. Ziur bai, ez esango duguna da sumatzen dela dagoeneko, bere amaierara heltzen ari dela, Zurriolako hiribidea jendez lepo ikusten dugu une honetan, ari da jendea gerturatzen, 12:30 buelta horretarako espero delako, berez bulebarrera iristera, naiz eta aipatu moduan atzerapen apur batekin datorren, baina jendea horren esperoan hasi da, Zurriola hiribide honetara gerturatzen. Gogora dezagun pelilekona lankidea hain justu azken helmuga horretan aurkitzen dela, eta entzun, aurtengo omenduekin, pailazoekin, Pirritx Porrotx eta Marimototxekin hitz egiteko aukera izan duelako. Egunon, Jose Mari Agirretxe eta Mertxe Rodriguezekin nago, berda horrela bote prontoan izen hauek ez dira inezaguna, baina Porrotx eta Marimototx esan ez gero, segituan, etorriko zaigu burura norekin gauden. Aurten gainera, korrikako omenduak izan zarete, nolako urte izan dau? Kutxi, oso polita. Unkigarria, egia esan oso pozik gaude, daramagu ospatzen omendu hau 3 hilabete, urtarriletik, eta oso pozik gaude, eta gaur azken eguna dela oso urduri egia esango dizugu. Sentitzen dugu guretzat dela, baina ez bakarrik guretzat, ez da azkenean herrigintzarentzat, euskalgintzarentzat, kulturgintzarentzat,
eta Euskal Herrian, komunidadean eta herrian sinisten dugun guztiontzat artean naiz irratia. Eta azkenian nik uste dut, 2 urtean behin ematen den zerbait da, oso jende gutxik dauka hontaz gozatzeko aukera hori, baina bada zerbait simbolikoa, ez? Eta nik uste dut horren barruan, hau aipatutako guzti horientzat, zuentzat, denontzat eta entzuten ari zaretenentzat ere badala, ez? Orduan, sentitzea pizkat ordezkari, horren ordezkari, gure Zurgorretik, alaitasunatik, eta euskara eta koloretako mundua, goize. Lasarten lekukoa eraman zenuten, goizan goiz izan zen, baina honan sekulako jendetza zeon. Bai, egia esan Lasarte horia ez aurten bakarrik, urtero jendetza oten da, korrika pasatzen danean, eta bai, hala izan da, guk urtero hartzen dugu, aurten ere bai, urtero bezala, eta egia esan oso herri politxa daukagu, zeren beti jende asko euskararen alde egiten dugu bezala. Bai dela 40 urte aurren 20%ak ikasten zuen euskal ereduetan, B edo D. 5 umetatik 4 A ereduan ikasten zuten, haientzat euskaratzen existitzen, ez etxean, eskalean, justu eskolan, horregatik jaio ginen gu Lasarte horian, Zurgorritik euskara eta alaitasuna zabaltzeko. Mertxe, bai mototxere, bertan euskaldun duzan, 20 urte zitula pauso eman zuen da, ekan eman zuen izena, 0-tik, hasi zen ikasten, Mertxe? 0 pataterotik, esaten eta dute bezala. orduan Lasarte horia da beti gora induen herria, ez? Azkenean gaur egun ume guztik ereduan ikasten dute, herrigintza indartsua dago, euskarazko espazioak bai antzerkirako, dantzarako, literaturarako, kanturako, iparmartxa bera ere egiteko, asko sortu dira, eta garai hartan 2 komunitate baginan, gaur egun bakarra gara zorionez, lan asko egindalako, horrela bizi dugu gure herria ez da ahate itxusia, agian izango zen, garai batean, gaur egun cisne eder bada, baina ez dugu ahaztu behar, 70 herrialde ezberdinetatik mundu guztitik datozkigula herritar berrik eta erronka berri dauzkagula. Eta gu pauso bat eman aldiro, geu zapaltzen gaituzten horiek, estado pluralizional ustez delako horietan bizi direnak eta benperatuta nahi gaituzten horiek beste pauso batzuk ematen dituztela aurrera. Eta derrigortatu gaude, pozik ere, baina elkarrekin ekitera, bakoitza gure koloretik, baina ostadarra osatzera eta komunitatetik, herrigintzatik deno batera egitera. Eta hori ere aldarrikatu nahi dugu Pailazok eta Zurgorriok. Eta zu, Mertxe, zu aekan? Nire kasuan, Jose Marik esan duen bezala, institutoan nengola, zer jakin gabe euskeraz, lehenengo harremana euskaldunekin bertan egin nuen, institutoan, eta inbidia sortzen zitzaidan, beraiek entzute euskaraz egiten, eta nien nintzen kapaza ezer ulertzeko. Orduan hortik lagunak egin ditu, hasi nintzen bakizu festetara juten, imaginatu, Zurbil, Orio, Zubieta, euskalduna jendean, ere gana zuzentzen zirenean euskeraz, nik kriston lotxa pasatzen nuen. Orduan, izan zen orduan erabaki nuen, zeo zer egin behar nula nire bizitzarekin, eta hasi behar nintzala serio euskara ikasten, eta pausa eman duen Inglaterra jun beharrean ingelesa ikastea, barnetera jo nintzen, herri goitira, Bizkaira, euskara ikastea. Eta gero suerte izan nu, nire hasi nintzen antzerki munduan, eta nire afizioa zana, ofizio bihartu zen, pailazoekin, beraien laguntzakin gaur arte, euskaraz bizi naiz, ez? Euskaraz amestu eta euskaraz gozatu. Eta kultura berri bat, eta mundu berri batean bai. Gaurkoa korrikan azken eguna dugu, hemendikan eszenatokitik gertu gabiltza, funtzio bereziren bat edo izango duzu gaurkoan? Bai, arratsaldeko 5etan dantzaldi bat egingo dugu hementxe bertan udaletxe aurrean. Alderi erren, eta bain uste dute korrikako kantare kukaikoek gonbidatu gaituzte, haber dantzatu egun beraiekin, eta zeo zeingo dugu, perfecto da oso, badakizu. Importantena egitea. Eta hoize, norbera da munduan ederrena, egiten dakien horretan, aritzen, ez? Eta orduan, hoize, lotxaipe aurrera, eta horrela inbar dugu gure hizkuntzarekin ere. Hitzegin, gozatu eta bizi euskara. Eta kanpainetatik aratago oso beharrezkoa dira kanpainak, sensibilizatzeko, baina kanpainatik aratago bizi modua da importantea. Eta hortan, sentitu pentsatu, ekin, eta hitzekin. Aupa, Bazizuen minuturi lapurtuko. Gora korrika, gora Euskal Herria!
Egurra, musuka baina egurra. Aio, pelaio. Posiblea da klik aldatzea, elkarren artean konektatzea, praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, lan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible. Gure ritmora, klikiti, egin klika, nire zure gure ritmora. Gure ritmora, amarramat, Fermin nola da, ezaiezu nola da. Gure ritmora, Klika, korrika, klika, gure ritmora, Eguerdiko 12 eta 4 Donostian jarraitzen dugu korrikako azken metroetan, eta hemen txiki batzuk, ez dakit gaur korrika egin duten, korrika egin duzute? A ber, konta iguzue, zeintzu zeate zuek? Oian, irei. Ekine, ni euri naiz. Lur. Eta nondik antzatozte? Andoain. Eta zertara etorri zate gaur Donostira? Korrika itea. Eta zer da korrika? Euskara Euskal Herri osotik juten da lasterketa batera. Edo, eta zer eramaten dute hor aurrian? Eta lekukoa dauka? Zenbakia duen petoak. Zenbakia duten petoak. Eta gaur zer egingo duzute Donostian, badakizute? Bazkaldu. Bazkaldu. Eta ondo pasa ere bai? Bai. Nun pasako duzute arratsaldea, badakizute? Ez dakigu. Nik uste dut, ekinek uste dut, nahi duela ikusi kontzertu bat. Seguru? Zer ikusi nahi duzu? Ento Sarmiento. Eta hori badakizu nun dagon? Donostin, Zuloaga plazan naiz gunean, ez da? Ba, eskerrik asko, danoi? Agur! Eta prest nau berriro. Agur eta agur. Agur, eskerrik asko! Bueno, hori bisita, Ainara izan duguna, zuzenean korrek esango dugu azken metroetan sartu oraintxe Irutxuloko hitzakoen kilometroa pasa berri, eta ategorri eta hartzak pare horretatik pasatzen ari da, beraz Jon Garate lankide ere gertu izan behar da, espero dugu laizter korrik ere ikustea, korrikan egin behar dituelako azken kilometro horiek, orain bai, azken txampan buru belarri sartu da korrikaren 22. edizio hau, eta ategorrietako puntu horretan, azken tartea, eta une honetatik aurrera, kilometro nazionalen abiatzea hasiko da, eta oraintxe etxerat eta sareko ordezkariek hartu duten kilometro hori ikusten ari gara. Inaxio Oiartzabal bozera malea behintzat ezagutu dugu, Troitino ere bai, kasu honetan aurraren kotxesilarekin ere buruan doana, banderolak ere bai, izan bidea irudikatzen duten hoiekin, beraz kilometro nazional horretan azken txampan sartuta dagoeneko korrika, etxerat eta sareren eskutik, une honetan korrika ategorritatik bera Donostia erdigunera sartzen ari zaigun unea Ainara. Oraingoa gero-gerokoa, oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea, elkarren artean konektatzea, praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, lan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible. Bueno, kilometro nazional horiek esan da bezala, korrika azken txampan sartuta, une honetan etxerat eta sareko kiden eskutik lekukoa, 2564 kilometro hori, korrikaren amaiera irudikatzen duen kilometro hori, sare eta etxerateko kideak, eta honezkero korrika soilik ez, bide bazterretan ere jendetza ikusten ari gara, Donostin harrera beroa egiten ari direlako kasu honetan, korrikaren lekuko horri, lekuko aldaketa oraintxe, etxerat eta sareko ordezkariek gure esku ekimen
ekimeneko ordezkarien eskutan utzi dutelako lekuko hori, gure eskuko hainbat ordezkari ikus ditzakegu, emozio hauek ere lekuko eskutik eskura pasatzen, azken kilometro horietan sartzen ari gara beraz, korrika bere amaierara iristen ari da Amurrion, Beinola hasi zen lasterketa izugarri hori, bere azken metroak egiten ari direlako une honetan, eta naizen eta naiz irratian zuzenean ari gara zuei eskaintzen. Gure eskuren eskutan une honetan lekukoa, ondoren Udako Euskal Unibertsitatearen eskutara izango da, eta orain berriro ere hirigunetarako zabaltzen dute pankarta handia zabaltzera doaz, EAKako antolatzaileak, korrikako antolatzaileak kasu honetan, korrika azken txampan burubelarri sartuta, gure eskuko ordezkarien eskutan korrikaren lekukoa une honetan. Hortxe beraz, gure eskuren eskuetan esan bezala, eta Jon Garate lankidea korrikaren barruan. Jon Garate, egunon, eguerdion dagoeneko. Haupa, egunon, Ze gero bertan, bai, entzuten zaitugu? Hementxari gara, itxaroten, badirudi segituan iritsiko direla, eta hementxe, jende handana bilduta, itxaroten azken txampari egiteko. Oraindik beraz ez da iritsi zure puntura korrika? Ez, atzerapen desentegerekin dabil, baina, gaurkoan ez dago presarik, eta demora soberan dago. Ez hartu ez alde egin urrutira, Garate bertatik bertara dituzu eta ikusten ari gara korrika, dagoeneko gure eskuren eskutan, UEUkoen eskulaister izango da lekukoa, beraz ikuste dituzu? Forron eta ikusten dut, beraz segituan izango dira, ja. Hortxe beraz, minutuz minutu jarraipena korrikako zean. Esan dugu azken puntuan dela baita ere Pelli Lekona lankidea, Pelli, hortxe zaude? Pelli, eguerdion? Hain justu kursalpareko... Eguerdion, ondo entzuten hau zue? Ondo entzuten zaitugu, bai. Hain justu kursalpareko zubian nago, hemen jendetza andana dago, jende gaztea, jende adinekoa, baina bereziki orain. Alderdi ederretik pixkat kursalaldera gerturatuz joan naizela, ikusten duguna da ikaragarrizko pasillo ederra antolatua dagoela, dagoeneko AEK-koak prest daude, lekukoaren zai, eta bertan azkeneko metro horiek joaldunek lagunduta egingo dute, eta orokorrean jendetzak markaturiko eguna izango da gaurkoa. Hor geratu zaite Pelli, ez zaite oso urrutira joan, esango dugu Jon, une honetan, lekukoa aldatu dela? Bai, orain Euskal Herriko irakasleen gurasoen elkarteak, ikasleen gurasoen elkartea barkatu hartzekotan lekukoa, 2567 kilometroa da hori, beraz azken txampan sartuta, esango, gogoratuko dugu korrikaren amaiera honetan azken kilometro horiek, kilometro nazionalak edo deitzen direnak, eragile nazionalek hartu hoi dituztenak, eta txampa horretan gaude, beraz, orain bai, korrika bere amaierara iristen ari dela, kilometrotan 8 kilometro falta dira, ez dago 8 kilometroko tarterik gordea, aipatzen ari dagoen puntutik amaierara, 2 kilometroko tartea da une honetan korrikari, bere 22. edizio hau amaierara eramateko falta zaigona, Eigeko kideen eskutan une honetan lekukoa, berehala Euskaltzaindiak hartuko duen lekukoa, metro gutxi batzutako lekuko aldaketak dira hauek zalantzarik gabe, izan ere, oso metro gutxian egiten ari direlako azken kilometro hauek, eta ez dakit zenbait jende egon daiteken hor, gu gauden lekuan jendetza dago korrikaren zain, eta korrikarekin berarekin ere jendetza dator, baina izugarrizko jende uholdea ikusi alduguna une honetan korrikaren azken txampa hori egiten. Garate, hortxe aiko da, segurazki korrika. Jon, hor zaude? Zerbait entzun dugu, Zarata. Zarata hori da. Bai, Garate, ia mikroa hor, agian zerbaitekin korrikako larritasun horretan, zerbaitekin tapatzen ari otezaren telefonaren mikroa, ia garbitu aldugun seinalea pixka bat. Akaso bai, orain bai. Hobeto. Kamisetarekin, ere kamisetarekin akitzen. Baina, mentxe goaz, esan bezala, azten txapan sartuta, jende ugari, eta zuten dituzte, txaloak eta guzti, mentxe goaz, azten txapan sartzera, eta pentsatzen dut, kursalparean eta jende handan ibiliko dela baita ere, eta mentxe, aurrera gara. Bai, kursalparean ere gure ikusentzule ikusi izan dute, gure mentxe sete parean jarrita dugun kamera horrekin izugarrizko jendetza dagoela zain, korrika iristeko zain, kilometro nazional horietan, Euskaltzaindiaren txanda oraintxe. Pelli leku ona dago, justu okeres banago Zurriolako zubiaren inguru horretan. Pelli, zer ikusten duzu?
Bai, justu esango nuke ekimenen kilometroan nagola, eta lehen aipatu moduan, jendetza eta jendeak ere naizen mikrofonoa ikusita galdetzen du, noiz dator korrika. Jendea gogotsu dago eta hemen batzuk pista batzuk ditugunez, jendea galdetzen du eta aprobetxatzen du, baina esaten zenutena, jendetza ikaragarria, ez dakigu horrek ekitaldia hasten delarikan, nondikan sartuko diren pertsona guzti hauek, baina ikusiko duguna da sorpresa handi hori, nork irakurriko ote duen, nork idatzi ote duen aurtengo korrikaren mezua. Lehentxeago gainera Iban Lantxuk aipatzen zigun, ez da? Beldur apur bat ere bazutela gaurko egunean ez ote zuen jende goldeak gainezka egingo, ez ote zen jende gehiegi egongo gaur Donostian. Kaso bai ez, jo? Kaso bai, izan ere, ikusten ari gara zuzeneko irudietan korrikaren azken metro horiek jendetza izugarria da, ez? Oraintxe ikusten ari garen plano honetan aurrekaldetik hartuta da, eta ana atzera, ez dakigu, ategorritaraino edo noraino duan jende uholde hori izugarria da, eta hori datorrena, eta hemen bertan dagoena, ez da gutxiago. Ez da egite, Jon Garatek ere honezkero hasiko zen ikusten Donostialdean segiro dagoen. Gizu ikaragarria dena saltoka gabiltza, ez dakit atzera begira, buruak ikusten dira, ez dakit noraino doan, baina aurrek alde osatuta gara, eta dagoeneko ondartza bidean. Bueno, hori Garatek bertatik esan dagoa, eta oraintxe ikastolen elkartearen eskutik Koldo Telliti uste dugu dela, elkarteko presidentea lekukoa hartu duenetako bat, ondoan dituenak oraintxe ezin ditugu antzeman. Orain bai, azken errebuelta hori, hortik... Mantxatu dute erritmoa ere bai, ez Jon? Bai, mantxatu dute ere, bai. Noski, lekukoa eramaleak ere, bere erritmoan... Bueno, agian hau, etzen, mantxotzea gehiago furgonetako animoi jarraiki dirudi ez, salto eta brinko ari dirako iristen korrika bere amaiera horretan. Orain, bueno, azken aurreko biribilgunea, esango dugu, honen osteko biribilgunearekin batera, azken zuzen lerro horretan sartuko delako, ikusten ari garena, korrikako hainbat antolakuntzan lanean ari ziren hainbat ere, furgonetatik jaitsita lekuko horrekin bate egin dutela, ikastolen elkartearen eskutan beraz, eta beste 1, 2, 3, 4, 5 lekuko falta dira besterik ez, gehiengo sindikalak hartuko duelako berehala, alderdi politikoen txanda izango da gero, udalbiltza eta UEMarena, eta gero ekimenen lekuko hementxe gure parean hartuko dutena, herri ekimeneko edabideen elkarte honen lekuko hori, Pegi Lekuna berak aipatu diguna, azken aurrekoa Kontseiluaren eskutik izango da, eta azkena AEKaren kilometro berezia izango da, aurreratuko dizuegu, AEKaren kilometro berezi horretan, Haize Otaino eta mezugilarekin Haize Otaino joango dela, hor falta zaigun izen hori ekixarekin markatua ikus mina ez da, Jon? Bai, hori da. Bueno, hasiko du AEKaren kilometroa Xerra Mondo eta Idoia Kanpok eramango dute, Aitziber Balantzategi eta Josu Aldama izango dira gero, Xabi Gartzia eta Edurne Etxetxikia, Bixente Klaveri eta Maider Gailera, Iñaki Urkijo eta Irune Etxebarria, Alicia Iribarren eta Juan Bau Erauzkin, eta azken lekukoa Haize Otaino eta mezugileak eramango dutena. Hemen aritu gara aurreko egunetan egunez egun pentsatzen, nor izango ote da, ez, mezua daramana. Oso minutu gutxean argituko da hori. Hori da. Bueno, gogoratuko dugu berez, normalean pertsona, ezagun batek egin ohi duela mezua. Espero dezagun, zekerta altzegu ere, ikusita ez ezagutzen jor. Hori ere bai. Horrekin ere pixka bat nervioso gaduela aitortuko dizegu. Baina, normalean, guztiongatik ezaguna den pertsona batek egin ohi du mezu hori, bera izaten da gainera irakurtzen duena normalean, ez Jon, oker ez banago? Bai, mezua, bai, hori da. Uste dut urte baten Joseba Sarrion handiak mezu egin zuen urte horretan noski ez zuela berak irakurri. Baina bere grabazioa ere zen, Iruñan amaitu zen korrika zen, zuzenean eskaini genuen ura ere, eta bere ahotsean uste dute... Zalantzan harri edazu, bai, memoria ariketa egin beharko dugu. Bueno, lekuko aldaketa, Ainara, une honetan gehiengo sindikalaren eskutan, une honetan lekukoa, beraz, azken txampa horretan, eta bertan, gehiengo sindikalaren ordezkariek hartu beharko luketen lekuko hori, une honetan, beraz, ja beriala itxasoa ikusiko dute, bai, ikusten ari gara, bai, Igor Arroyo eta Garbina Aramuru dira kasu honetan, labeko ordezkariak hor lekukoa eramaten ari direnak, suposatzen dugu txandak egingo dutela, gero delakoen txanda edo izango delako.
Bueno, esango dugu, Pelilekuona lankidea gu hementxe gaude Zurriolako estudioetan, baina estudio barruan esango dugu, eta aldiz Pelilekuona lankidea kanpoan Zurriola hiribidean. Peli, zer giro ikusten duzu bertatik? Hain justu orain apur bat aurreratu naiz, eta AEK-aren kilometro horretara iritsi naiz, hemen dagoeneko pankarta zabaldu dute, AEK-ko arduradunak besarkatzen, kantuan, dantzan ikus ditzazkegu, joaldunak ere ez dute pazientziarik eduki eta dagoeneko aurrera eta atzera dabiltza gelditu ezinik. Eta AEK-ko 10 bandera ikusten ditugu, kolore anitzekin, ikurrina erraldoi bat ere ikusten dugu, eta hemen jendea ilusioz joaldunak ikusten dituztelako eta guzti, eta txaloka joaldunen erritmoa jarraitzen. Gero da entzungo duzu, Entzuten dugu bai, ez oso alto, baina entzuten dugu zerbait Peli. Horixe, esandakoa, hementxen daude joaldunak, orain pixkanaka udaletxe alderantz, buelta eman dute, eta jendea zai dago, ikusten dugu ere batukada feministakoak ere, Donostiko batukada feministakoak ere, badatozela, gutxinaka, beraiek ere jaian parte hartuko bai dute, eta esan behar duguna da ere, une honetan, hemen nire alboan dauka temperatura zehazten duen erloju horietako bat, eta 22 gradu. Azkenean denetik eduki du, aurtengo korrikak, elurra, euria ere, eta guzki. Azkenean, pixkat porrotxek, lehen esaten zuen bezala, hortzadarra, euraldiari dagokienez ere, hortzadardun korrika izan dela esan genezake. Zalantzari gabe, eskerrik asko Peli, gero egingo dugu bate zurekin. Guazen korrika bertara, Jon Garate, zer giro bertan? Hau painara, oraintxe itxasua ikusten dugu pare-parean, hauek ezkerretara zenari dira eta hortxe guztiak olatu gisa, eta egia esan Pelik esan denaren ari da, gogoa ematen du, itxasora zuzenean sartzeko, baina, bueno, hemen azken txampan gaude eta ekingo diogu, bukaera arte, eta hementxe, kursaleko rekta horretan sartzeko atarian gaude, azken txapari egiteko. Animo, Jon, eskerrik asko, sartzen ari da azkeneko metroetan, Jon. Alderdi politikoen eskutan orain lekuko hori, kasu honetan Foru Aldundiko ordezkariak Alderdi Sozialistako Asensio ezagutu dugu, gainerako oraintxe antzik hemen ezin dago den, ordu honetan azken zuzenbide horretan sartuta, Kursalpareko errepide horretan, zumarbide horretan, eta beraz orain korrikaren 22. edizionek aurrez aurre du korrikaren amaierako une hori. Udalbiltzako ordezkariek hartu berri dute lekukoa, beraz azken metroetan sartzen ari da korrikaren 22. edizioa, Udalbiltza ekimen kontseilua eta AEK-aren kilometroa eta kitxo. Korrikaren 22. edizionek emateko zuen guztia berehala espero ditugu hemen gure parean ere, Kursalpareko eremu horretan dagoeneko antzematen duguna jendearen erreakzioa urrutire ikusten dutelako korrikako furgoneta horiek, baita guk hemen ditugun kamera fijoekin ere dagoeneko ikusten ari gara korrikako furgoneta horiek heldu badatu zela hortxe burua, Amurriotik abiatu zen lasterketa hori Donostiara iristen ari da, jendetza dauka zain, jendetza Euskalduntzearen aldeko apustu horretan bat egin duen jendetza guzti hori bat Donostian, eta azken metroak egiten dagoeneko kilometro esata ere gehiegi izango litzatekelako korrikaren 22. edizio hau Udalbiltzako ordezkarien eskutan lekuko horrekin, eta beste bat 3 lekuko aldaketa besterik ez dira falta, eta gogoratu azken metroak AEK-aren beraren kilometroa izango dela, eta bertan azken lekukoa Mezugilarena izango dela. Oraintxe bertan esaten digu Pelilekuona lankideak Joseba Mondo duela ondoan, zurea da hitza Peli? Hori da, Joseba Mondorekin nago, Asierra Mondo barkatu, korrikako koordinatzailea, eguerdion. Eguerdion, bai. Imaginatzen dut, une hau, lapurtzen ari dizudan momentu aski berezia dela, ezta? Bai, oso berezia da, azkenengo kilometro hau, 10 egun eta gero Donostiara helduko da ondo, indarrez zartuko da korrika Donostian bebai, eta hori izan da tonika orokorra, korrika oso indartzibilidaleko guztietan, eta egia esan oso pozik gaude eta uste dugu maila bat gora egin dugula aurtengoan bebai. Bilana bihar etorriko da, baina bereziki jendeari galdetuta eta horrela mundu guztiak aipatzen du, jendetza dagoela eta hala ere, eta jendetza ere mugitu dela Euskal Herrian zehar. Bai, eta nik uste dut hori jendea ere gogo bazela, gogo bazela olako ekimen bat bizial izateko,
gogo zela bai korrika bizi ahal izateko, gu ere gogo ginen euskaraz blaitzeko kaleak eta errepideak, eta gu egia esan oso pozik gaude, joan den moduan joan izan dalako, baitu gor irudi ikusgarri batzuk hasierako asteburukoak elurretan, gaur eguzkia dugu, beraz korrika 11 egun horietan denetarikago ematen du. Hain justu, pandemiaren baitan euskarari dagokionez aipatzen zen beheraka etorri zela, kontseiluaren partetik ere jaso benitu noar batzuk euskararen etorkizunaz, eta zuek ere aipatu izan zuen, alarma pizteko uneare bazela, baina korrikak hori iraultzeko edo alarma gorri hori ezabatzeko balio du? Ojala balioko lukeen, ez? Daiko genuke, guk proposatzen duguna da hitzekin, hitzak eta ekintza lotu nahi ditugu. Eta ekintzak eta ekimenak norbere bidetik, norbere ritmotan, baina ekimenak burutu ditzan euskararen berreskurapenaren alde eta euskararen normalkuntzaren alde. Az dizut, minutu gehiago lapurtuko, mila esker Asier geurean egoteatik. Eskerrik asko zuei. Entzun duzue, Asier Ramondo, korrikaren koordinatzailea, AEKako beste hainbat kidere hemendik daude, Alize Iribarren baten batia unkitzen hasia ere badago, negar tantoa hor begininean daukala, eta hemen ere ikusten ditugu. AEKako hainbat kide, lekukoaren zai, eta... Peli, eskerrik asko utziko zaitutune baten oraintxe bertan, gure parez pareari delako pasatzen korrika jon. Hala da, eta ekimenen eskutik Amaika Telebistako, bi ordezkariak kasu honetan lekuko hori eramaten, ekimenen eskutik, kontseiluko kasu honetan Pauli lo ikusi dugu, iaia lekukoak entzen, ez zuen nahi, eneko goia bat berari gertatzerik, eta iaia kendu egin dio ekimeneko ordezkariari lekukoa, kursalparet egun honetan korrika ez dakit Jon Garate hortikote dugun. Bai, hemetxen abile, ja laizter ikusiko zaituztet. Furgoneta pizka bat aurrera xeago dago, baina aurrera bidean noa, hemen jende goinez dabe, jende pila dago, eta ni pixka bat aurrera zinari naiz. Eta segitu hori izango nahiz, furgoneta inguruan. Bueno, Pablo Ilaune honetan, kontseiluko idazkari nagusia, lekuko eskuan hartuta, oinez, azken metro horiek egiten, orain bai, korrikaren 22. edizioa, azken txampan sartuta kursalpare honetatik, hemen pareko zubia igaro eta bulebarrera berehala iritsiko da izugarria, inguruan biltzen ari dena korrika hau, bai, korrika zetozenak, honezkiro oinez tipitapa doalako, korrikaren 22. edizioa azken metro horiek egiten, kontseiluko lekukoa AEKako ordezkariek hartuko dute jarraian oraintxe hitz egin berri dugu AEKako ordezkariekin, Peli Lekuna lankidea bertan dagoelako, Asier Ramondo ordezkariak aipatzen zigun korrikako arduradun nagusiak izugarri izan dela aurreikuspen guztiak gainditu dituztela, pozik direla oso ikusi dutenarekin eta ikusten ari direnarekin eta irratitik ikusten ari bazarete, entzuten ari bazarete, naiz.eusen sartu eta ikusi irudiak zuzeneko irudi horretan 4-5 kamera jarrita baditugu eta plano fijoek ere erakusten diguten irudia da ikusgarria, kursalparea gainezka erabat, ezker eskuin guztian ikusi dezakegu jendea lekukoa orain, mantxo bere azken metroak egiten une unkigarria benetan korrikaren amaiera honetan bizitzen ari garena, Amurriotik abiatu zen lekuko hori Euskal Herria ezker eskuin iparrego denak zeharkatu ostean Donostiara sarbide handi hoietakoa, egun handienetako sarbidea egiten ari dena, gozatzen ari dena, kasu honetan Pablo kontseiluko idazkari nagusia lekukoarekin pozik eta AEKako ordezkarien eskutan utziko du berehala lekuko hori eta behin AEKako ordezkarien eskutan denean lekukoa azken metroak izango dira eta hortxe laister, oraindik urrats batzuk falta dira hala ere, lekukoa mezugilaren azken lekuko hori ezagutzeko, izan ere AEKako herrialde ezberdinetako ordezkari ugarik eramango dute azken metroetan lekuko hori eta, izugarria, ze jendetza dagoen zubiaren albo banatan jendetza ikus genezake, baita noski etorbide guztian Sagueseraino kabitu ezina gain hartuta erabat Donostiako kaleakune honetan, korrikaren amaiera honetan, kontseiluaren eskutan iristen ari da lekuko hori, korrikaren 22. edizioko lekuko hori azken metro horiek egitera, Donostia gainezka korrikaren 22. edizio amaiera ikusgarri eta benetan barruak mugitzeko modukoa den honetan. Pablo eskuak altxata, lekukoarekin, txaloak ezker eskoin izugarria, izaten ari denak korrikaren amaiera. Pentsatzen jende dagoen Jon, normalen korrika errei batetik baldin badoa,
kursal pare honetan bi erreiak erabat hartuta Bai, dena jendetza izugarria. eta espaloiak ere bai, eta aterakonta zenbait jende dagoen, jende asko, bertatik bertara egon arren gure pantailan ikusten ari direla korrikaren amaiera hori, ez dagoelako beste modurik horren jarraipena egiteko. Goazen Pellileku honarekin konexio egitera, aukerez banago furgonetak iritsi dira dagoeneko bulebarrera? Horixe bera, furgonetak heldu berri dira eta ikaragarrizko txaloak hemen dauzkagunak, hemen jendea lan egiten egon baita, gogor egin du lan eta lekuko ere ikusten dugu, hemen besarka da Asier Ramondo eta Paul Bilbaoren artean, heldu da lekukoa, Asier Ramondo lekuko altxatuta, aurrera doa korrika, bukaeraraino, hauek izango dira azken metroak, txaloka hemen mundu guztia, Aekaren lana ikaragarria baita, eta denak errekonozimendu txalo horiekin. Edurne Brouard ere ikuste dute hemen unkitua, ezin unkituagoa, Mertxe Mujika ere unkitua, hemen jendea oso unkitua dago, azkenean pandemia baten ostean euskararen olatua badatorralako, eta gutxinaka aurrerantz goaz alderdi ederraldera. Metroak ditu korrikak, esan digu, Pellileku hona lankida dagoeneko Aekaren eskuetan dela kilometroa, beraiena da, okerrez baldin banago azken metroak egiteko lana. Bagoaz korrika bertara ere, barru-barrura joan garate, hortxe altzaude. Bai, hemen gaude, sekulako tapoia dago zubian, baina biziri gaude. Ea bate harrapatzen dugun. Aupa, egunon. Bueno, azken metroetan sartuta, nola sentitzen da bat? Ondo? Bai. Gogotxu gaur, egun politia gainera, eguraldi politia? Bai. Eta, arratsaldean hemen geratzeko asmoa duzu, kontzertuetan eta? Kontzertuetan ez, baina... Hemen inguruan bai? Bai. Ondo. Bizerriak arte, autobusa daukagula, bueltatzeko Arrigorria gara. Ondo. Gozatu mila esker, gerarte. Bueno, hortxe adieraz pintxo batzuk, eta esan bezala, baina pegik esan du, azken txampan sartuta, hemetxeia oinez ari gara, eta egin dugu, egin beharrekoa. Eskerrik asko, Jon, hautsi gabe ere geratzen ari gara, Jon, nun doa oraintxe korrika? Bueno, azken lekukoak, korrikaren momenturik bereziena iristear dagoena, mezugila berehala ezagutzea espero dugulako, Asier Ramondo eta Idoia kanpok hartu dute Aekaren lehenengo lekuko berezi hori, Aitziber Balantzategi eta Josu Aldamak ondoren, Xabi Gartzia eta Edurne Etxetxikiak, eta azken lekuko aldaketa hoietan gaude, Bixente Klaveri, Maider Gailera, Iñaki Urkijo, Irune Etxeberria, Alicia Uribarren eta Jonbau Erauzkinen eskutik izango da azken aurreko lekukoa eta berehala Haize Otainorekin batera mezugile ikusiko dugu. Azken metroak esan da bezala, azken lekukoa bizitzen ari garena, eta sekreto handiena ere oraintxe biziko dugu, bulebarra lepo jendez, Aekako ordezkariena eskutik azken lekuko hori, eta orain bista zorrotz ez dakite, Pellilekuna ikusten baduk norbait ezagun antxeko. Akaso Pelligu baino beto ikusiko duen, pantaiaz bestalde ere bista kasi ez begiratu gabe. Baldakigu zein den mezugile, ikusi alduzu norbait. Oraingoz ez dakit, Aekakideen artean eskutuan nago, txaloak ikusten ditut, eta ez dakigu, baina segituan jakingo dugu norrena den 22. korrikako mezua. Segi horrez kutuan, ia antzematen dugun, izan ere azken metroak ikusten ari gara, bulebarrean sarturik burubelarri, kasu honetan korrikaren amaiera hori ikus dezakegu, lekukoa eskuan azken metroak oraintxe dira Alicia Iribarren da Jonbau Erauzkinen eskutik, Haize Otaino eta Haize Otainorekin hor dago hori da, orain galdera argitu behar duguna, Haize Otainorekin nor dagoen, bere eskutik izango delako, 22. korrika honetako amaiera, izugarri izaten ari da, Donostian kabitzen lanak, azken une orden kabitzen lanak jendeak ere izugarrizko jendetza batu da Donostian, eta mezugiak hor behar du, Pelli, Haize Otainorekin nor doa Haize Otainorekin, Ez dut ikusten lekuko altxatua. Hartu duelakoa nago, hortxe. Bai, hartuta behar luke, ikusten dugulako Haize Otaino, eta berarekin
bizkarrez ikusten dugu ez diogu, ba. A ber, hartu du lekukoa pertsona batek uste emakume bat Emakumea dela iruditu zaigu guri ere, bai. Eskiletek gora igotzen, orain orain emaute buelta. Orain, a ber. Ba, orain ikusi beharko nuke, fokuko lankideen gertuko planoari eskerari gara ikusten, Aizotainorekin, eta nor dago Aizotainorekin? Ba, ez dugu antzematen. Karmele Jaio da? Esango nuke baietz. Karmele Jaio izan daiteke. Karmele Jaio izan daiteke beraz, 2022ko korrika honetako mezugila, oraingoz uste dugu esango Hori dugu, ez? nintzen pentsatzen nahi, ez bali bada bera. Konfirmatuko dugu, irudiz ala iruditu zaigu. Bueno, Bai, niri ere, baino ziurrez nago. Baino argi daukaguna da, hemen lekukoa goraino altxatu bai, dutela. Karmele Jaio dela, konfirmatu aldugu, Sareak konfirmazio eman digute, guri iruditu zaiguna, gure begiek ikusten zutena hala dela. Une honetan beraz, Zaekako ordezkariak lekukoa eskuan, Karmele Jaiok eskuan duen lekuko horrekin, beraz bere eskutik izan da hitzekin korrika 22. edizio honetako mezuaren ardura bere gain izan da. Gora korrika! Eta ekitaldia zuzenean. Gora Euskara! Gora Euskal Herria! Gora Euskal Herria! Urte bete geroago, eta zenbat zer du da? Urte bete geroago eta 12 minutu beranduago, korrika Donostiara iritsi da! Lekuko hemen dago, duela 11 urte, hementxe bertan bukatu zen, 17. korrika. Orduan Trebiñutik etorri zen, oraingoan Amurriotik atera da, 2500 kilometro baino gehiago egin ondoren, eta ia Euskal Herri osoa zeharkatu eta gero. Gora! Toki askotan entzun dira irrintziak. Gaur goizean goiz, horra Urbieta kalean irrintzi bat korrika pasatzen ari zela, bat, tutuarekin baita ere, albokarekin, ederra da guzti hau. 22. korrika azaron aurkeztu zen, hementxe bertan, San Telmo Museoan, bertan dago jatorrizko lekukoa, eta Donostian bertan bukatu da, eta zalantzarik ez genuen arren, eskuz esku iritsi da lekukoa. Aupa! Bueno, zuzenean ari gara, amaiera ekitaldi hori entzuten, bulebarretik zuzenean korrikaren amaiera. Amurrion hasi, Siberia Gasteiztik pasa, korrika estren beti bezala Nafarroako hasierako kilometrotan, Araban, Nafarroan elurrez beteta, furgoneta bultzaka ikusi dugu irudietan, eta eskualdez eskualde, eguraldi epelago eta hobea tarteko, Mauletik igorrera 100 kilometro eta iritsi gera. Lortu dugu, egin dugu! Eta nola lortu ere, aurkezleak kasu honetan, atzean zuloa, serie nahiko arrakastatxuko protagonistak gidari lanetan. Errepidera atera gera, tartean milaka begi korrikaren zuzenekora pegatutan, horrez da egon, eta oso indartsua izan da, azken egunotan bizitakoa. Esan genuen, berriro egin nahi genuela korrika zuekin, elkarrekin denok batera, eta ekintzara pasagara. Hitzekin. Alaxe da, Iban, alaxe da. Hizkuntza bat hitzekin osatzen da bai, baina horrelako ekimenek eraikitzen dute benetan hizkuntza baten komunitatea. Eta euskerak aurrera egin nahi badu, euskaldun aktiboak behar ditu, proaktiboak. Konbentzimendutik praktikara eramango dutenak. Gu, esango dizut, horrelakoa gera, Iban, Nerea, Iban, ezagutzen gaituzue. Donostiako euskaldunik ospetsuenak eta proaktiboenak gara, ezta? Bai. Eta horregatik zuekin gaude, 22. korrikari amaiera emateko. Baina, ojo, egunari ez, badakizuenez, laister batean, egun osoz beste 11 proposamen desberdin izango dituzue, euskeraz korrika ospatzen jarraitu ahal izateko. Hemen,
euskararen Donostian, hain zuzen ere. Euskal Herri osoko Bueno, zuzenean ari gara korrikaren amaiera ekitaldi hori iritsi era benetan egun handi hoietakoa izan da eta nahiko nervio izan dugu Ainara antzematen zintzen mezukila, zalantzak ere bai, Karmele Jaio antzeman bai baino, esateari ere beldur bai, ezta? Bueno, guk esan dugu, bueno, barkamenak eskatu ere bai aldez aurretik beraz bazen. Bueno, gaur egun osoan izango den ospakizun horri ere referentzia egiten ari dira ekitaldi horretan, eta berehala, mezua ere ezagutzeko aukera izango du korrikaren amaiera honetan, badakiguna oraingoz Karmele Jaiok idatzi duela mezu hori. Aprobetxatuko dugu azken mezu hori entzun baino lehen gure lagun bat agurtzeko, Koldo Gartzia, eguerdion. Eguerdion. Azkenean aurrez aurre ikusteko aukera dugu. Bai, azkenean hemen gaude berriro ere. Nola diren gauzak, ez da pandemian hasi ginen tertulia zientifikoan eta oraindik aurrez aurre ikusteko aukerarik gabe. Eta korrikak batu gaitu. Bueno, ez da metafora txarra. Ez, hori oso ona da, ez? Euskarrak batzen gaitu, korrikak batzen gaitu. Egokitu zaizu zuei, okeres banago, ez? UEUko... Bai, hori da azkenengo metroetan egin dugu, azken kilometriko nazionaletan. Bueno, badirudi, ez da, Karmele Bai, Karmele Jaio oraintxe mezua lekukoa zabaltzen, eta unerik, ederrenetakoa, korrikaren amaiera begiratu du, ia mezurik baote dagoen, horren beldurrari izango zen, eta bai badago, papertxo oraintxe atera du, altxaldu jendearen txalo artean, inguruan duen soka askatzen ari da, papela zabaldu eta berak idatzitako. Aurtengo korrika 2022ko mezua entzuteko unea ere iritsi da, Karmele Jaiok eskuan duena, eta berehala entzungo duguna zuzenean naiz irratean eta naizen seinalean. Herri honen eztarritik ateratako irrintzi bat, hori da korrika. Oihu honek 22. erakutsi digu, hizkuntza bat ez dela hitzekin egiten bakarrik. Hitzekin eta gorputzik. Belaun eta hanken gainean trostan eraman daitekela hitza. Dardara, arnazestu eta izerdi artean pasatu alzaiola elkarri eskutik eskura. Hizkuntza zerbait fisiko bihurtzeko ahalmena du korrikak. Gure AEIOU partikularra gorpuzteko. Eta hori behar du euskarak. Haragi bihurtzen diren hitzak. Euskarak behar du hezurdura bat, anatomia bat, arnaz aparatu eta nerbio sistema bat. Behar du lepo bat, zeinen gainean segi aurrera. Malko eta listuz bustitzea behar du euskarak. Atzmarkaz zikintzea. Zikindu dezagun beraz euskara, loitu dezagun bizitzaz. Eta egin dezagun euskararekin hainbat inertziaren kontra. Hitzak ustu egin diren garai batean, bete ditzagun euskararen berbak harri eta herriz. Dena erosi eta saldu omen daiteken garaian, erakutsi dezagun zein merkea den gure hizkuntza. Debalde hartzen dugu herriaren ahotik eta debalde ematen diogu herriaren belarriari. Individualismoa indartuz doan garaian egin dezagun euskara kolektibo bat, denon artean eta denona. Gerren sasoian lehen etzi dezagun beti hitza. Influencer eta youtuberren aroan, izan ditzagun guk bestelako jainko txiki inspiratzaileak. Euskararen pronostikoa gugan dagoela gogorarazi zigun Peio Zabala adibidez. Edo euskaraz, apaltasun eta arrotasun hitzak bateragarriak direla erakutsi zigun Joan Mari Torrealdai. Edo euskara ez dela zaila, euskara nahia dela erakutsi ziguten Elbira Zipitria, Julen Azpeitia edo Izaskun Arrue bezalako andereñoak. Eta etiketen garaian, ahaztu ditzagun behingoz, euskaldun berri eta zaharrak. Iraultza honetan, lasterketa honetan,
denok garelako euskaldun berri. Hizkuntza bat egunero hasten delako, egunero berritzen delako. Hizkuntza bat ez delako jaiotzen, egiten delako. Sinistu dezagun, euskara ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Eta atera dezagun gure eztarrietatik Mauriziaren irrintzi baten indarraz. Ekin euskarari, eutzik ateari, gora korrika! Bueno, Bartxe, Carmele Jaiok irakurri duen mezua, unkigarria beti bezala, errepaso handia eta zer pentsaturako ere bide asko ematen duena, hizkuntzaren baloren inguruan ere elementu asko jarri dituena, anatomiaren edo heldulekuaren garrantziari eman diona, eta, bueno, zientzilari bat hemen dugunez gainera horri ere begiratzeko aukera ziurre badugula, hortik ere izan duelako, eta oso kontestuan jarrita, ez dakigu noiz idatzi duen, baina gerraren kontestuan ere tonua baduenez, beraz pentsatzekoa da hori gogoan duela. Entzungo dugu ekitaldia zuzenean berriro. Hau eta egun, eta euskarak batu gaitu gaur gu guztiok hemen Donostiako erdigunean. Eta laizter gainera hori ospatuko dugu. Gu isiltzen gara momentuan, 22. korrikaren azken jai handia hasiko da, lan talde batek, elkarlanean eta auzolanean, denbora luzez eta pasio handiz gainera, eraiki duten azken jai handi hontan. Handiak egiten badakigu bai. 22 aldiz korrika egiten aritu gara. Elurteak eta euriz taparra da gaindituta, nerbioak eta ezustekoak alde batera utzita. Euskalduna gara, ez? Euskaraduna gara. Ba bai, baina batez ere Karmelek esan duen moduan euskaraz gara. Eta horretaz ari garela, argi dago denok ez garela euskaraz, denak ez direla euskaraz, euskararen partida bukatu gabe dago. Euskaraz biziko bagara, helduaroan euskara irabaziko duten pertsonak behar ditugu. Hori da ekak besteak beste egiten duen ekarpen handiena. Hori da euskaltegietako lana. Eta 22 aldiz, Eta 22 aldiz korrika egin dugu, zoro batzu garelako, eta aldarriak tinko jarraitzen duelako. Euskararen partida helduon munduan ere jokatzen da, zalantzarik gabe. Euskararen unibertsalizazioaren bila jarraituko dugu, eta hor kokatzen da bete-betean AEK-aren ekarpena. Bueno, eta orain, euskaltegin izenean, AEK-aren izenean hain zuzen, Aize Otañok, AEK-aren artezkaritza kontseiluaren Gipuzkoak ordezkariak hitz egingo du. Gora korrika! Gora AEK! Gure lehenitzak, jada ondoan ez ditugun AEK-identza dira. Jokin Irigoyen Diez eta Itziar Lastiur Zabala, gora zuek! Tipi-tapa, korrika! Tipi-tapa, korrika! 1980, Oñati, Elurra Mara eta Elizako kanpaiotxak, din-don, erein dugu hazia, euskararen hazia, esan bai euskarari, denok, zuek ere bai euskarari. Eta aurrera egingo dugu, eta entzungo dugu, herriaren erantzuna euskararen alde, eta batzuok oiukatuko dugu, euskaraz eta kito! Eta tipi-tapa aurrera segitzen dugu.
herri bat, hizkuntza bat. Zergatik, euskara gurea delako, euskara zurea egin behar duzulako. Nola ordea, euskara korrika eta kitxo, korrika euskaraz, euskara Euskal Herria. Ikustea besterik ez dago, begirada plazan jartzea, nir egiten duten begietan murgiltzea. Kantu bat gara, itsasoa gara, denok maite dugu gure herria euskaraz. Hortaz, jalgi adi euskaraz. Eta bitartean, denok mugimenduan, elkarrekin eta elkarlanean, Euskal Herria korrika. Eta zer dago politagoa, zu eta ni euskaraz entzutea baino, horrek ahalbidetzen du mundu bat euskarara biltzea. Eta horrela ikusiko dugu herri bat geroa lantzen, Euskal Herria euskalduntzen, eta ni ere bai, zeu, geu. Horretarako, heldu hitzari, lekukoari, elkarlanari, euskarari, herriari, aur, heldu eta gazte, ongi etorri euskaraz bizi nahi dugun herrira. Maitatu, ikasi, ari, euskaldun kalakari, eta eman euskara elkarri. Euskaldundu gaitezen, batzuk, eta besteak, elkarren gogoak likatuz. Eta Euskal Herriko mendietan, bertan jarraitzen duen txillarrari adi, zer entzungo dugu. Euskara da euskaldunon aberria. Porkue batzuek, porke besteek, zergatik izaite bat ez daikelako ezurrutxez osa. Herria delako gorputza eta hizkuntza bihotza. Bada garaia gutxiago maitatu eta gehiago gozatzeko. Urteak urte eta aldarriak aldarri, ekin diezaiogun, hitzekin, ekintzekin, urruñatik lesakara, lesakatik berastegira, berastegitik mutrikura, mutrikutik murgiara, murgiatik lizarrara, lizarratik baigorrira, baigorritik maulera, mauletik lodosara, tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Heldu gara bai, hitza hoan, irrifarrea aurrez aurre, baina dena ez da nahi bezain koloretsua ez. Euskararen hazia ez da ernatu leku guztietan. Alarma gorriak pizten hasiak dira. Batzuok tipi-tapa erein dugu hazi hori, baina ez da nahikoa. Erein genuen haziak 11 lora izan ditu, baina lora horiek fruitua eman behar dezaten, ekin, eragin eta eginarazi behar dugu. Heldu da ordua mia dantzan jartzeko, aldekotasunetik konpromisora jauzi egiteko, urteetako aldarriek jomuga topatzeko, eta aldarri horiei erantzuna emateko, entzun gaitzazue eta erantzun! Mila 1980, Oñati, Elurra Mara eta Elizako kanpaiotxak din-don, din-don. Aurrera jarraitzen dute urteek, eta 2022an ereindako haziak errotu ditu sustraiak. Lorak loratzen ari dira fruituak emateko gertu. Denok egingo dugu, eragingo dugu, eginaraziko dugu. Aur, heldu eta gazte, euskaldun eta erdaldun, eragile eta agintari, egin behar dugu, eragin behar dugu, eginarazi behar dugu. Loreek biziraun behar dute, arantzak kendu behar dizkiegu, bizi berri bat eman. Jaio naiz
libre izateko, ta ez loturik egoteko. Gora eka, gora Euskal Herria Euskalduna! Gora zuek! Haze amaiera, haize otainuren hitzartze horretan, jende guztia dantzan jartzeko moduko oioarekin, eta, bueno, korrikaren amaiera mezua ere, Ainara, laburtuko dugu, hitzekin zen leloa, eta zerren nabarmendu baldin badezakegu hitzartzeetan, bai, Karmele Jaioren mezu nagusi horretan, eta baita orain haize otainok egin duen hitzartze honetan ere ekiteko akuilu dei hori nabarmendu dutela. Karmele Jaiok idatzitako testutik, bueno, ari ginen aipatzen, nola egungo, bueno, euskararen eta identitatearen inguruan dauden eztabaida askoren korapiloak askatzeko bide ere ematen dutela bere hitzak, hizkuntza zerbait fisiko bihurtzeko ahalmena duela korrikak, zerbait emozionala izan daitekena, zerbait mentala izan aldena fisiko bihurtzeko joera gaitasun hori, hitzak ustu egin diren garai batean bete ditzagun euskararen berbak, aipatu du Karmele Jaiok, individualismoaren garaian euskara kolektibo denon artean eta denontzat egindakoa, influencerren aurrean jainko inspiratzaien egurara gainditzeko deia ere bai, euskararen eta gero izen propioak ere gogoratu dituenak, 3 laun nagusiki, euskararen pronostikoa gugan dagoela gogorarazi zigun Pello Zabala, keinua, asko ez dela hilden Pello Zabalari, apaltasuna eta arrotasuna elkarrekin joan direla aipatu zuen Joan Mari Torrealdairi, eta ikastolen astapenei ere bai, euskara ez dela zaila, naia baizik, hori ikastolen sustatzaien abiapunten Elbira Zipitra aipatu du, izaskuen arru ere bai aipatu duena. Etiketen garaian aztu ditzagun Euskaldun berri eta zaharrak, aldarri zehatza, gorpuzten ari dena azken urteetan, esan genezake, iraultza honetan, lasterketa honetan deno garelako Euskaldun berri, dio berak, eta Karmele Jaiok hitzekin lelo horri, zuzenean eragiten dion, esaldi batekin izten du, 2022ko korrika honetako mezua, hizkuntza bat ez delako jaiotzen egiten delako, eta sinistu dezagun euskera ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik, eta hor ekiteko deia atera dezagun gure estarrietatik Mauriziaren irrintzi baten indarraz. Nik irrintzia botatzen ez dakit, baina haze mezu, ez da, Karmele Jaiorena. Horrelako mezuak izaten dira pausaz irakurtzekoak, ez da, urrengo egunetan hala egin beharko dugu, zer hausnartu asko utzi dituelako, ari mutur asko Karmele Jaiok aurtengo mezuan. Gu goizean goizetik Olloi Ipurdiarekin gaude, Koldo, ez dakit, zuk nola bizitzen duzun korrika? Niretzat, esan nizuena, ez zait korrika egitea gustatzen, baina unkitu egiten ez eta korrikagatik denetarik egin dugu, Euskal Herriko mundu guztiak bezala, goizean esnatu, adibidez Bilbon lekuko eramateko aukera izan nuen beste ikertzaile batzuekin batera, eta pentsatzea mezu eder hori eraman duzula eskutarten jakin gabe hor zegoela. Jo, sekulakoa da, eta gero hemen azkenengo metekoak, guri hori, orain dela 12 hartu dugu, sekulako jendetza, sekulako oso unkitu bizitzen da, eta batez ere ez dago hitzik asaltzeko zer sentitzen den. Ohitu gara honetara, baina ez gara ohitzen ere ez. Nola ez deskribitzen duzu, ez dakizu, ez dago modurik, bizi behar duzu. Hau askoten zaten, nola asaltzen duzu beste bat, kanpoko bat, euskalduna ez din bati hau. Ezin diozu asaldu, bakarrik izan aldizuna da, euskaldun izan zaitez, eta orduan ulertuko duzu zer den hau. Eta parte hartu korrikan eta ikusiko duzu, ez da. Ez dakit, aurre ikusten zen, ez da, 22. korrika hau zerbait handia izango zela, eta Donostiko eguna gaurkoa handia izango da, dudarik ez dago, eta korrika bera ere, bai, ez da, handia izan da urtengoa. Bai, nik uste dut behar genuela korrika. Ez bakarrik pandemiagatik, bezik eta baita ere euskara jaso dituen erasoengatik, behar genuen hau, gainera hasi izan elurretan, euripean hasi izan Amurrion, elurretatik pasa da, eta Donostiara heldu gara eguzki eder batekin, nik uste dut erre bukatuko dugula gaur denok, eta ikaragarria da. Ez dago modurik hau asaltzeko, eta hori, bakarrik euskalduna izantea ulertu daiteke hau. Ikusten ari gara zuzeneko seinalea, bulebarrekoa, okerrez banago, dantzarako tarte hartu behar dute orain, ez da, Jon ekitaldia? Bai, hori da, eta Jon Maia ikusi dezakegu, beste, eta beraz, bere bueltan, bai, dantzarako tartea orain,
dantza zailagoa da, irrati bidez ezagutaraztea, orduan naiz.eusen sartzeko deia egingo diegu ikusentzule guztiei, koreografia eta guzti une honetan, korrikaren amaiera dantzan ospakizun gisa, merezi duen ospakizuna izugarri izan da, korrikaren itzulerako korrika hau, izan ere, gora ezagun esan duzue, koldo ere nik ere ala ezagutune pandemia giroan, orain korrika giroan isten ari gara ziklo hori, korrika ere iaz egitekoa zen, etzen egin, pandemia tarteko, aurten berreskuratu izan dena itzuleraren korrika eta nola itzuli den, ze indarrekin itzuli den, ze amaiera ikusgarri ikusi dugun, ze mezu unkigarri Karmele Jaioke idatzitakoa zentzua ematen diona guzti honi, egun hauetan bizi izan dugun guzti honi, eta Ainara ez dakit lankideak dantzan edo nulotu ditugun. Berari galdetuko diogu, akaso Pelli Lekona hortxe bertan delako Boulevardrean, eguerdion Pelli? Horixe bera, hemen, dantzan gabitzak herria astintzen, dantza egiten duen herri bat, biziri dagoen herria baita. Mezu zoragarriak entzun ditugunak, Karmele Jaiok esandakoak, guzti behar garela, zikindu behar garela euskaraz, eta euskaragoan eduki behar dugula, eta gogoan edukitzeko hitzak badira, egunerokotasunerako, eta korrikaren berezitasun hori, zoro-zoro dirri horiek, pixkat, horitu naiz, bere garaian Juan Gorritiri egin nion elkarrizketa bat, bera izan baitzen, Remigion Mendibururekin lekukoa egin zuena, eta pixkat aipatuko nuke, euskararen herria gara, eta gure jainko bera lekukoa izan daitekela bere ikutu pagano horiekin, eta hemen argi dago herri duin bat dagoela eta herri hori euskararen herria dela. Dudari gabe, Pelli, eskerrik asko gaurko konexio guztietan bertako momentuko egoera gurera ekartzegatik, Pelli, orain apurka-apurka, ekitaldian bukatu bezain laste gerturatu zaite, kursal ingurura, bale? Hori da, Horatxarte. Ez dakidana da, Jon Garate lankidea ere hor inguruan ibiliko zaigun, Jon Garate? Hau painara, hementxe gabiltza, dantzan, pixka bat atzerago, pegi baina hementxe dantzan, ikusiko duzu, pantailan, koreografia eta guzti, eta esan bezala, un oso polik izan dugu, giroak ere lagundu du, jende zilloa da hemen kalean, eta euskararen alde, eta zergatik ez euskal selekzioaren alde ere aurrera pausoak ematen diren. Oso ondo, Jon, eskerrik asko zuri ere, eta dantza egiten bukatzen duzunean, gerturatu zu ere, kursal ingurura. Hori da, dantza pixka bat eta alega bat. Horentxe arte. Honekin guztiarekin egin dugu goizeko kronika osoa korrikaren amaiera honetakoa, Koldo pentsatzen dut gaur aprobetxatuko duzula, behin Donostira etorrita egun pasa egiteko ere, bai? Bai, noski, horretara etorri gara euskara babestera, euskaraz bizitzera eta Aikaren lana eskertzera baita ere. Eskerrik asko, Koldo, gaur gurekin egotegatik, bisitagatik ere bai. Eskerrik asko. Zuei. Jon, gogoratuko dugu, gaur arratsaldean guk gure lanak hemen amaitzen ditugu, baina arratsaldean nahiko kontu ere egongo da, ezta? Bai, hori da, 3etatik aurrera, naiz gunetik zuzenean Zuloaga plaza horretatik, ospakizunerako tartea eskainiko duela naiz gune horrek, ez da bakarra noski, hainbat ospakizun gune ireki ditulako gaur korrikak, bere amaiera ospakizun hori izango da Donostiaren luze zabalean, 3etatik aurrera, naiz irrateren emankizun berezia Donostiako Zuloaga plazatik, musikaria berezi izango da, Iker Gurrutxagak gidatuta, eta, irratiaren bueltan musika munduan dabiltzan hainbat kideren parte hartzearekin ere bai, tartean hemen gaur teknikaren lanetan izan dugun Joarra Izpurua ere bertan izango delako, 3etatik 7:30 bitarte zuzeneko saio berezi hori Zuloaga plazatik, eta, gonbidapena ere noski ikusentzulei bertaratzekoa, kontzertuak, festa izango delako, txosnagiro ere bai, aspaldian ziurraski pandemia tarteko ere leku askotan galduta, edo, ahaztuta egon ziteken ohitura hori, pixkanaka, pandemiak atzera egina hala, rekuperatzen, berreskuratzen ari garen ohituren artean, eta jateko eta edateko ere izango da, eta, dena ospatzekoa gaur behintzat euskerak dena albiste polita ditu, albiste biziak ditu, herri bizi bat du, festa, ospakizuna, eta beti negarrez ari garenaren konplejoa ere izaten dugu, herri txiki gisa eta gaur ez dago negarrak badaude, baina emozioak eragindako negarrak, eta gaur gure txikia ze handia den ospatzeko eguna uste dut dugula Euskaldun guztiok. Ospatzeko zea danez, gerturatuko gara ez, txosna ingurura gero gure. Eta Joar, lasai, zu aukera espaduzu ere eramango zaitu tragoa, gero. Ez dago aizkiori. Joar Raizburu eskerrik asko. Mi eskertzu. Jon Telleria eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta entzule eskerrik asko zuri ere bai, hortxe, uinen bestaldean egoteagatik, ikusten egon zareten on nahi ere bai, eta Donostian guran bazadiltzate, ondo pasa. Ba...